Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Donostian gara, Kontxako estropaden lehen jardunaldiaren garai heldu da eguraldi apartarekin. Eta saio berezia orain hasita ordubiak arte, emanaldia zuzenean, eta jarraian saio berezia, protagonistekin, gonbidatuekin, Jon Valentziaga lankidearen eskutik. Ibon Gaztañazpi jauna, egunon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, lehenengoz, naturak ekarri diguna, egun aparta, hondartzatik estropada ikusteko, edo paseo berritik, igeldotik, ibilaldi bat eginda gero, haize gutxi, eta baldintza onak esango dugu, batzuentzat onegiak. Hori da, hori nabarmenduko luke hasieran, gero xehetuko ditugu, baina baldintza oso onak arraunerako ikusteko ere bai, eta nabarmenduko nenuke, Mikel, pandemiaren ondoren, arraun festa bizitzera gatozela, itxaserri bat izan gara, itxaserria gara, eta hau arraun zaleontzako, geuretzako ere, egunik, haundiena edo kontxa da hau, eta honek barruak mugitu egiten dizigu, eta uste dut, antzematen dela hori, hemen goiz-goizetan. Arrauntzaleentzat, arraunlarientzat zer esanik ez, entenatzaileentzat, guztientzat da berezia. Halako historia duen estropada, nola ez da izango berezia. Jon Valentziaga lankideare agurtu behar dugu, gero ordu batak eta 10 aldera edo izango duzue bere eskutik saio berezia, baina prest da, jadanik. Egunon, Jon! Egunon, bai, lankideok preste gara, bai, lehenik eta behin noski, emankizuna goiti behera aztertu eta xehetuko dugu, eta ondoren, bai, hainbate protagonista espero ditugu hemen, eta gainera azkara bakarrik izango, hemen ondoan, esate baterako, Ibon, zuzeu bere espero zaituko, eta Ibon bakarrik ez, eta gauneko hemen txikusten ari garen moduan, Irati Larrañagare gurekin izango da, egunon Irati. Egunon. Bueno, ez dakigu aurkezpeni behar duen ere, baina arraunlari hoia, Kontxak bata besteren atzetik pilatutakoa ere, bai, hainbate klubetan, geroxeko emango dugu horren berri, baina, sartu irten bat egiterakoaz orain, eta Irati galdetu nahi nizuke, eta galdera bakarra izango da, ikuskizun, ze espero behar dugu gaur hemen? Bueno, ikustea itxasoa nahiko bare dago, haize pixkat nabari da, hemen dikola begirada simple baten, eta betiko ez, Kontxak nik uste ikuskizuna beti bermatuta daukala, así que zaio ongo beha. Hori da, zain izango gara, Mikel, zain izango gara Ibon, zuena daitza, eta gu esandakoa ordu bat eta 10 aldera hemen izango gara, zuen emankizuna aztertzeko prest. Ederki, gozatu, eta bagoaz kai aldera, kaian Xabir Andueza lankidea dugu, gero izango da bera protagonistekin, nola dugu une honetan akuarioin inguru hori, aurrera Xabir, egunon? Egunon Mikel, egunon Ibon eta egunon Euskal Telebistako ikusentzule guztioi, giro aparta, giro zoragarria, zuk esan duzu eguraldia ederra dela, eguzkia dugu, baina gainera, zale mordoa, giroa ikaragarria izan dugu gaur goizetik, eta begira azken berotzearek eta zuzenean ikusteko aukera ere baduzue, hementxe daudelako Hondarribiako arraunlariak, nesken untzi guztiak dagoeneko uretan dira, baina gizonezkoenak hemen, Hondarribiko untzia hemen dugu ondoan, Torrekoa bigarrena, Donostiarrarena hor, une batetik bestera azken berotzeareketak egingo dituzte, eta orain ikusten da, aurpegi hauetan ikusten da ze nolako garrantzia duen gaurko estropada honek, aurpegi serioak, oso konzentratuak, Mikel Orbañanos hor ikusi dugu azken aginduak ematen, Hondarribiakoak hemen, Urdaibaikoak beste aldean, denak prestatzen, azken prestaketak eta uretara. Ederki, Sara Gandara lankideare, prest dugu jadanik protagonisten inguruan ibiliko da gero uretan, zailtasun handiak, itxasontzi asko gaurko honetan, patxada handiz eta indarrez beteta, etorriko zitzaigun Sara. Egunon, aurrera! Egunon, Mikel, Ibon eta ETV-ko ikusentzule guztioi, oraintxe bertan zuk esan bezala eguraldi bikaina daukagu, baina ez bakarrik hondartzatik estropada jarraitzeko edo kaialdetik, baizik eta uretatik ere izan ere, egun honetan ohikoak dira ontzi asko eta asko uretan egotea, baita padel surfeko taulekin bertako zaleak ere, bertatik bertara uretatik estropada ikusteko, eta dagoeneko uretan nesken traineru denak daude, beroketa ariketak egiten dabiltza, izan ere laster hasiko da lehia, beti bezala gurekin gero estropada bukatutakoan protagonistak ekarriko ditugu geure ontzi honetara, esan dugu eguraldi bikaina, 25 gradu inguru, itxasoa nahiko bare dago, apenas haizerik, eta esandakoa, geroxeago protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugu, baina goizean ere kaialdean Ibon Gaztañazpik batzuekin eta bestekin hitz egiteko abagunea izan du. Zer esan dioten? Hauxe. Sí, habrá servido para que coja fuerza y alguna duda nosotros nos ha podido crear. Sí te puedo decir que salimos a por todas y nos ganaron. Entonces, bueno, vamos a intentar seguir un poquito la dinámica que hemos estado durante toda la temporada. Yo creo que
que eso no es flor de un día, o sea que al final ha habido un trabajo ahí detrás, ha habido una continuidad en buenas regatas, buenos resultados. Y yo pienso que bueno, estamos ahí, pero sabemos que estamos compitiendo contra un equipo que es muy potente y que en cualquier momento pues, puede sacar todo su potencial y poner unas cosas muy difíciles. Intentzio horrekin guaz, ez? Beti eserpa guzita hola eta ez? Baina, beti izan du arazon bat, imprevisto bat, azkeko orduko gauzak, eta ez gea gure maila zutaman. Hoi sensazioa dakat barruan. Hoi gea, azken jadu da dena dakat. Minok ikusten dut kontralojak eta oso hon egin jugula, trenirua entrenamentuetan oso ondo da bilela, minok egunen ez zela. Azken adiontan bai ezalik zarotzen poto handi hartu nula, uste nun hobetu ekoa zela, inoz genuen eramentzek eman. Ni uste dut taldea guaina asentatu da. Hola, azkeneko 15-20 egunotan beste modu bat ikuste taldea egile zen, eta uste gaur prest gaudela estropa on bat egiteko, eta bueno, lehiak horrezateko eta ikusko duzen egidazi behar duen, eta guk eguneko mate bale mago badak gauza saia jarko jogula hori joi, eta hortan saiatuko gara tope ez. Oso pozik daude, eta etorri geha hori disfrutatzea gau. Hori da helburua izango litzake disfrutatzea, edo baino helburun batekin, edo nola? Bakarrik disfrutatzea etorri geha, eta horregatik etorri geha. Dakate beste borroka bat, gu ez dakagu borroka gehi gaur, eta etorri geha hori, ondo pasatzea gaur, atera geha bote oso desberdina, eta ez daki gehiago, zaila. Desberdina dudarik gabe sailkatzea egunean oso ongi aritu ziren Tolosaldeakoak, playoffa ere buruan duten noski, eta hemen taldekide guztiei estropada eman eta gozatzeko helburuarekin, Ramon Erostarbek esan bezala. Bueno, orain Euskalmet eta Astiko lankidekin batera osatutako informazio guztia eskaini behar dizuegu, ahalik eta xehetasun guztiekin, egoki diren datu guztiekin, eta orantxe doa, Ibon Gaztañazpi, aurrera. Hauxe Mikel, Donostiako badia eta dagoeneko gero hobeto ezagutzen dugun batimetria, horra. Lehenbiziko, balizetan, barruan metro bat baino ez, beti ere urteko itsasberarik handienean. Kanpoan, nahikoa ondo 17 metroa arroka gainean. Gune esanguratsuetako bat, eremuaren erdian, 15 metro erdian, 5 metro hortxe urgulazpian, eta metroa uartean 5. kalean. Bantxa inguruan, nahikoa sakonera 21 metro 0 kalean. Baina bantxa gainean, 6 metro baino ez. Leku berezia eta garrantzitsua. Guazen olatuekin, Ibon? Bueno, bataz beste 0,8 metroko olatuak izango ditugu, baina olatu horiek batean eta bestean beste altuera bat hartuko dute. 0,7 metro inguru, hor balizen inguruan. Errepunpak gune nabarmena, urgulen dagoena, eta ara, uarte inguruan, hor 5. kalean, metroko olatuak izango ditugu. Olaturik altuenak, hortxe, eta badia barruan, orain ikusiko dugu, datua, metro erdi pasatxoko bataz besteko olatuak diken. Bueno, eta orain korronte nagusiaren eragina ere bai? Korronte nagusiaren eragina, urte osoan ia inoiz ez bezala, mendebaldetik ekialdera, antzalegia igeldotik, pasai alderantz. Oso kontuan hartzeko aldaketa hori. Hemen berriz, haizea, eta haizeak ere, Mikel, joera berdina. Ipar mendebaldetik, joko du haizeak, eta horrek kaleetan eragina izango du. Ederki, eta, bueno, azkenengoz aztertu beharko dugu baita ere, ura nola sartzen den baiara, hemen kaleen arteko berezitasunak ere bai, nondi nora haizea joko duen, eta brankas noski, gero poparian ere. Hori da, ipar mendebaldeko haize honek brankas ikusten dugu, babesa ematen diola 4. kaleari, baina poparean, etortzeko ere, haize klase honetik, gurutzatzeko aukera ematen dio, eta lehenbiziko kaleak ez. Horregatik dago gorriz, nola baitere, baduelako kondena hori. Beti ere, haize klase honek, ez dabil, haize handirik gaur, baina haize klase honekin, gertatzen dena, azaldu nahi izan dugu, grafiko honekin. Joko gehiago emango dio 4. kaleari. Hori. Bueno, hemen itxasoa, itxasgora eta itxasbera, eta estropada argi dago, 11etan hasita marea erabat aldatuta, bai, izango dugula dudarik. Hori da, 11 gutxi inguruan, izan da itxasgora, koefiziente txikia, urriletan gaude, baina horrek beti ere, bere eragina izaten du, eta, hau Mikel, aztik pasadigun azkeneko nola baitere berritasuna, eta ura berantz delarik, nondik betetzen den badia, eta nondik ustutzen den. Alegia, igeldo eta uartearen artetik sartzen da ura, batez ere badia ardigunetik atera, baina argi,
uarte parean eta akuariunen gutxiago, kontrako norabidean, erresola... Sarrera pixka bat ere ba. Bai, eta hori oso garrantzitsua izan dut. Bueno, estropaderemoaren ikuspegia hemen, goikaldetik hartuta, banderak ikusten ditugu, pixka bat mugitzen, baina gutxi, eta beharra da, ikusi beharko da hurrengo minututan, ze joera nagusitzen den batik bat aizeari dagokionez. Era bat ados, Aizeak badu txoro fama, Miguel, horixe du txoro fama mugitzen delako, eta gaur batez ere, dago oso aldakor, aste osoan iragarpenak ipar mendebaldetik bezala eman digu, gero iparraldetik jarri da, badirudi ekialdeko ikutua ere hartu nahi duela, eta jarraitu beharrekoa, bueno, batez ere aizearen norabidearekin eta zer gertatzen den, hurrengo minutu. Hor, kirolariak aurrez hartutako irudiak dituzue, baina hau ere garrantzitsua da. Hau berria baita, ez? Pandemiak utzi digu hau eta ondorio bezala, pentsatzen dut hurrengo urtetan ere mantendu ingo dela, kirolariak nolabait lasaiago edo babestuago, klub bakoitzak bere txokoa du, eta bueno, horrek alde batetik pixka bat urrundu egiten ditu, zaleen gandik, baina bestetik kirolariak behar du batipat lehiaketaren aurretik horrelako konzentrazio gune bat, eta beroketa gune bat, eta, bueno, funtsezkoa da hori ez. Eta jendea inguruan duzunean hori fundamentuz egitea zaila. Nik uste dut oreka polita dagoela, orain jartzen diren karpa etxola horiekin nolabait ere arraunlariak lortzen du, babesgune bat, baina bertatik bertara. Eta zorionez izan behar da gainera, jendeak edukazioa asko duela eta respetatzen badakila arraunlariak. Halaxe da. Bueno, kale zozketak zer ekarri duen emakumentzat. Lehen txandan, lehen kaletik Hondarribi arituko da, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarrenetik Kabo eta laugarren kaletik Ibaika. Eta bigarren txandan, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Donostia Arraun Lagunak, eta laugarren kaletik Galiziako Txapela. Hortxe duzue, udaletxeko areto nagusian egindako zozketaren unea. Eta naiz eta portuan aldaketa handiak egin diren azken bolada honetan, pixaketa ere mantentzen da. Portaletaz inguruan lehen aintzinako baskula zegoen, orain hori desagertuta dago, baina baskula elektronikoa orain erabiltzen dena, eta epaileek alde batera eta bestera eramaten dutena, hor kokatu dute, eta hor ere hartu ditugu iruditxo batzuk, kirolaria bien bitartean hementxe, beroketa jadanik eginda, batipat lehen txandan arituko diren kirolari denak, horatu, Hondarribia, Tolosaldea, Kabo eta Ibaika, hor dira Kaboko gorriak, ilusioz beteta hauek, Galiziak bi ordezkari izango ditu, bat txanda bakoitzean, orain Kabo da Cruz, eta bigarrengo txandan Txapela. Biak laugarren kaletik hariko dira. Bai. Hor Karabela ere bai, Veracruz ontzia, ontzi polita, zuek idea bat hartzeko, aste artean badakizue, 5. mende hurrena dela, Elkanok eta bere marinelek mundu bira bukatu eta huelta egin, eta bueno, horren inguruko festa izugarria izango da Getarian, eta hau Portugal aldetik ekarritako Karabela da, eta hortikan ere, badu nolabaiteko grazia, xarma, gaurko estropada jarraitu izanak. Eta hemen pixaketako irudiak pixaketa goizeko 8:00 hasi da, eta 2 orduko epea izan dute guztiek. Eta datuak hau esek ontzirik astunena, emakumeen lehian, Kabo da Cruz 210,8, eta harinena Tolosaldearena 204, borobil. Esan beharko genuke, Miguel, pixaketa ofiziala ez dela, gero egiten dena dela, eta gainera, datu horiek daudela hartuta esate baterako hor ikusten dugu Orioko ontziak atoian eramateko behar dituen zeraketak kendu gabe. Jose Luis Kortaondi ere bai, Jon Salzamendirekin solasean, eta arraungiro jatorrean, Manu Maritxalar, Euskadi Erratiko lankideare hortxe, eta hemen Galiziarren pena, traineru bakarrarekin etorri direla eta gizonak etxean direla. Agur bero bat hemendik Galiziako arraunzale guztiei.
batipat haiei 8 izan zirelako, ez, kabo bakuzekoak. 3 segundo eskaseko zerarekin, zuloarekin. Hemen txapelako emakumeak, eta, bueno, fixaketaren garaia, eta datu sale baldin bazarete, Tolosaldeak 204, Ibaikak 206,8, Kabok esan dugu 210,8, Hondarribiak 208,8, Arraunlagunakek 208,2, Oriok 206,4, Donostiarrak 206,6, eta Txapelak 210,6. Egia esan, koska txikia 6 kiloko tartean da. Eta lanerako pronto, 3 minutu falta dira, 11 izateko, Ibon, haizeari buruz, erne gabiltza, eta egia esan, itxas gora 10 gutxiagotan izan da, eta 5 eta 4 izango da itxas bera, poliki indarra hartzen joango da, eta koefizientea hori bai, bajua da 44koa. Eta haizea, azken egunetako prebizioak ufada indartsu batzuk agian izan zitezkela, iragartzen zuen, baina ematen du ez dela horrela, eta nolait leio goxo bat edo lasai bat izan daiteke estropada garai honetan. Hori da ipar-mendebaldeko giroak izan ditugu azte osoan zehar, eta esate baterako atzo eta eren egun, Kopare giro, harrigarri polita, egon da, orain jarraitu beharrekoa nire ustez, oraintxe urak buelta hartu, eta haizeak ze indar izango duen gutxi gora bera 10-12koa, askoz gehiago ez, baina zen norabide hartzen duen. Hori oso garrantzitsua begitatzen zen. Bueno, bestetik esan duguna, ez, Gipuzkoako 6 traineru emakumeen lehian, Galiziatik 2, Bizkaia ordezkaririk gabe, eta Kantabria ere bai. Eta honek eskatzen du, nolabaiteko hausnarketa bat, eta etorkizunari begira, lan bat eta planteamendu bat, ez? Hango klubei nolabait zer pentsatua, eta federazioko arduradunei, eta, bueno, arraunzalei orokorrean emango die, ez? Bueno, guazen orain aurkeztera, hemen Hondarribia, eta Kortesek prestatutako emakumeak hortxe dituzuen, miren Garmendia patroi lanetan Ibon. Hori da, eta bueno, urte bikaina eginda Liga irabaztetik eta torrena aldaketa gutxi, gaur talde honetan, urrengo urtean Euskotren Ligan izango dena, eta, bueno, Hondarribia gaurko eszenategi handi honetan zer erakusten digu. Palkari gabe, begira, garbi, nola doazen traineru. Tartean, Jule Arkotxa, ekitiok ez du trainerurik atera aurten, baina arraunlariak bidali ditu batera eta bestera, eta Hondarribian ere bada, ordezkaritza. Bigarren kaletik Tolosaldea, gaur Usune Urkia hor, ontzi erdian, eta argi esan digu Ramon Erostarbek zeintzen bere asmoa tenentzat aukera izatea, besteak beste gaur, patroia ere aldatu du, Ibon. Hori da, olaia barri uso, gaur patroi lanetan, esan digu Erostarbek, bueno, arraunlari denei aukera mango diola, horra, printxerpen hasi eta antxe zaitutako patroia, eta aurten badakigu Tolosaldea 3 patroirekin ibili dela, gaur behintzat txanda barri uso behintzat. En Cabo da Cruz, Javi Lago prestatzaile, eta hemen ere, ilusioa, hemen sartu dira, igoera lortu dute, Galiziako txapeldunak izan dira, eta festa giroan, baina lehiatzeko gogoz, Igo. Lehiatzeko gogoz, eta, bueno, sale lehialene jakingo dute, baina, bueno, gaur jende asko daukagu, begira, eta esan dezagun, Mikel, hauek Galiziako Liga irabaztetik datozela, eta Galiziako Ligan doblea egiten dutela legia, Gizonen ibilbidea, ez erdia hemen bezala, eta Galiziako ontzientzat ona etortzea testa nolabait zaila izan da, joan zen ostegunean egintzutena, horregaitik. Bueno, Ibaikari buruz, 10 urte bata bestearen atzetik, hemen Kontxako estropadetan lanean horrek bere esanaia badu eta bere balioa. Bere esanaia badu, balioa ere bai, eta ardura ere bai, hor iruditan ikusten ditugun, arpegiak erreparatu, ez dela. Hau Ibaikak oraindik ez du, Kontxako banderarik ara zerbait badute, hor, banderakune honetan, erabat erorita, erabat hemen barruan. Epaile idei egiten edo, gora beratxoaren bat batzuten, baina prest dira jadan. Giro oso leuna une honetan. Oso. Bira banderak. Semaforoak enukari ikusten dugu. Labontziak inolako arazori gabe kokatu dira.
denak abantean. Eta epaileen esku irteerarako agindua. Bakumentzat 15. edizioa da hau. Eta ea ba, lehen jardunaldi honetan zein den nagusi. Ibaika beharra batzera go. Keiukari oraindik. Estatxak nahiko tenso, begira, Garmendia bera, barri uso ere bai. Nikole bar bai, lau patroiak, estatxa tenso. Enfilazioa galdu du Kabok. Bandera txuria goian. Kabok enfilazioa. Semafora gorri, bai! Berdea! Hasi dira. Batana batera, ez dago bat momentuz branka aurretizatu. 10 segundu. Ea bat. Horrik utzi du, Kabo nora joan den, estribo horrela, eta orain zuzentzen nola ari zen Kaboko patroia. Momentuz Tolosaldeak, segundutxo bateko galera duela adirazten digu GPS-ak. 56 paladan Tolosaldea. Ea bat. 52 baita. Tolosaldea, dakizuen ez da, goren mailako ligan, Euskotren ligan aritu den bakarra, laugarrena izan da, playoffean parte hartuko du. Playoffean Deustu eta Tiran izango ditu aurkari. Deusturi 29 segundu sartu zizkioten zelkatza saioan, Tirani 35. Datu horrek ere emango dio lasaitasuna Tolosaldeako koarenari, baina ure izten denean, orduan asmatu beharko dut. Orain Kontxako leian gaude, oso bizi oraindik kirolariak Ibon. Hori da, 51 paladan doazela esan du, miren Garmendiak, eta begira, nola atera den lehenbiziko kaletik Garmendia, aborrera jo, nola baitere hor sortzen den zikinune hori saiesteko, eta gaur, baldintza nahiko leunak daudelarik, Bai, akuarion inguruan, da punten inguruan, eta ez dago momentu honetan zailtasun berezirik, baina, bada espadan, Tolosaldea barranka aurretik sartuta, segundu bat, 3 aurkarien. Eta orain hemen badian jotzeko garai izaten dela, beti bezala irtera, 3 pala, gero pare bat 10 eta luzatzen hasten dira, gaur normalean Kontxan iruditzen zait, bai, uarteraino ero luzatzen hasten dela. Termometroak markatzen diguna, 10 kilometro orduko, hori da izaren abiadura, eta ipar mendebalde. Ekipo, akuariumian gaude! Goazen! Atake agresibo, bikin amar! Bat! Zabi goazen! Zeta bat! Miren Garmendia zela. Kabo bigarren segundua galdu du. Eta lehen bikaletako ontziak ditugu Ibon. Bai. Aurreratuta. Eta nabarmen, nola jo duen Baborrera Hondarribiak, Barranka tarteka begira nola erakusten duen, koazta, movimentutxua, orantxaziko zen. Horror. Kabo eta Ibaika eta Tolosa kalea mantenduz. Hala ere, 2 segundotan ditugu, ontziak. Balizara iristeko 700 metro. Horain Hondarribiak maniobra du txarra, Mikel. Beti aipatzen duguna, bigarren kalean da, Baborrera joan behar, kale bat joan beharko du Baborrera, zuzentzen hasi, eta gero, behar den bezala trabestuta iristeko, maniobra txarra dauzkate orain, Hondarribiarrek. Segundu pare batekin iristen bada, ez da arazorik izango, maniobra hori egin da parekatuta iristeko orgora, Tolosaldeak segundu bat Hondarribiari. Ibaika eta Kabo atzetik. Hondarretaldeko kaleetatik ari dira dira. 36 paladan Tolosaldea. Uarte paretik pasa. Urazala nahiko lehun oraindik. Ondoko itxasoa bai, 36 paladan bai. Tolosaldea buruan da, eta Hondarribia jadanik ari da maniobrari begira lanea. Ere maniobra horrek bi ondorio txarrekar dizaizki Hondarribiari. Batetik, zabaldu eta metro gehiago egin beharra, baina batez ere, enfilazioa nola baldintzatuko dute duen, maniobra baliza ondo hartzeko. Orduzue, grafiko horretan zehazki ontzien ibilbide hori, eta lehenengo aldiz 2 segundu Tolosaldearen alde.
Eta ez harritu, Tolosa eta Hondarribiaren artean beste bakarren bat baldin badago, beste segundoren bat, Ziabogan. Tolosaldeak goren mailako ordezkaria da, txanda honetan, beste hirurak bigarren mailako ligetan, eta ligan hemen eta Galiziako ligan kau. Ubera pasaz biontziak, hogeita masei pala eskasean. Geixiago kostatzen zaio, Tolosaldeari ubera pasatzea bitxixiago doa. Pala ardiren bat gehiago. Eta patroia, Barriuso nondoan, hor zen egarri ikusten den. Bai. Eta palizak begira entrenatzailea. Cortez eta Bertiz beste. Bai. Kabo erortzen ari da, 5 segunduko galera badu. Eta ontzi batek garbi-garbi Ramon Erostarberen emakumeen alde, Tolosaldearen da. Hori da, maniobra egin behar izan baitu. Baina nahiko estu dator Tolosaldea. Bai. Nahiko estu dator. Eko lan izango du Barriusok, ontzia trabestuta sartzen, Asmatu behar da hor. Bai. Ontzi bateko errentarekin hasi dute maniobra. Eta pasa. Bai. Ziagoa Hondarribia lehen kaletik. 5:25. Tolosaldeak 5:28 hartu diote Hondarribiari. Segundu bat gehiago, Ibaikari eta Kabori. 5:29. Eta irteeran, segundu bat edo bi jandizki Hondarribia. Tolosaldeak Hondarribiari bat bakarrik orain. Ibaika bira, Kabo Laura. Zeinen garbi ikusi dugun, nola zetorren Tolosaldea behar ziren bezala trabestu gabe. Hori izan dio garbiak. Ibaika ere hortxe da, Bai, Ibaika rekuperatu da. Eta poparekiro garbirik ez, Lantzagirorik ez gaur. Dagoena laugarren kaletik lehenengora, baina ez dago ez olatu haundirik. Nabarmenik ez, hori. Buiak markatzen diguna anteia buiak hori neurtzeko, 0,6koa da, eta haizea geroz eta ahulago. Hori da, 3 kilometro orduko, ea orain, urak buelta hartzen duenean. Begira, momentuz, lau ontziak kale bat eman diote estriborrari. Olatuen arteko tartea, 7 segundokoa da, momentu enten. Hondarribia hortxe da, segundu bakar batera, Ibaika atzerago, Laura. ¡Equipo! ¡Arre primero! ¡Arre! ¡Arre! ¡Prepáralo! Presagabe biltzeko alegia. Mendialdekoak bai, barnekaldekoak Ibon, baina arraunlari honak bai, lan asko egindakoak. Erreparatu ez dela. Zer meritua duen arraunlekarte honek. Tolosaldea hortxe, lehen postuan. Kabore, Mikel. Bueno, 5 segundo galduta, 7. minutuan. Estropa duinetik gorakoa. Tolosaldea eta Hondarribiaren artean burruka. Olatu klase horrek, garbi ikusi dugu, trenerua azpitik pasatzen du. 4-6 paladan treneruari ematen dio puntu bat, eta berriro ere baiara. Ziabogatik etorri dira estriborrera, eta orain 4 treneruak kaleari eusten dio. Parean da, Hondarribia. Bai. Txanda irabazteko leian sartuta. Kabo pixka bat erori da, 7 segunduko galera, Boiroko gorrientzat. Santa Clara Uartearen paretik pasatzen ari dira. Eta hemen barnekaldean, indartsuago zein agertzen zaigu. Tolosaldea eta Hondarribiaren artean dago ausia lehen txanda honetan, Ibon. Estropadak beti dira fisikoa, Mikel, baina gaur dagoen giroarekin. Hemen, une honetan, badiatik barrua etortzeko, ia ergometro lana. Alegia, ez dut esango begiak itxi, baina tira bestelanik ezia. Begira norabideak. Zanguratxua, Ziago batik atera dira, kale bat estriborri eman da. Iriki laugarren kaletik bazterrera, bai. Oraintxe galdu du Ibaikak, azkeneko minutu terdian edo pare bat segundu galdu ditu. Tolosaldea eta Hondarribiaren artean dago lehen txandako garailea. Segundu bat, 2, dantzan GPS-a, eta Kabo Ibaikaren parean orain, 3. posturako beste burruka bat. Argi Tolosaldeak dagoeneko, begira, Tolosaldea 39 paladan, Hondarribia 36 erdian. Erritmoa sarritu du Tolosaldeak, Hondarribiak oraindik ez.
Bideo finixarekin erabakiko te da, beste txanda bat, Ibon? Bueno. Hau denboraldia. Denboraldia celebretoa, Bueno, ikusgarria. Bueno, baina polemikatik ere izan du, bideo finixak. Marrazolarruak, ondoratu zen balizak. Bai. Alinazio, bai, zegokiak, bueno. Polemikarik gabe izan aldaba noizbait? Estropadarik edo izan alda noizbait? Nik nahi baino gehiago ala. Ea ba. Hondarribia, branka aurretik sartu nahian. Ibaikak berriz segundu bat hartu dio Kabori. Horezko txanda dago jokoan hemen. Horezko txanda dago jokoan. Horain bai, gora Hondarribia gara. Hemengo garaileak horrezko txandako boleto bat izateko itxaropena handia izango du. Ara, Mikel, azken unean. Hemen abanikoa bezala zabaltzen da olatua badian. Tolosaldeak, 3. kalera, estriborrera, eta Hondarribia baborrera egin du, Eta momentu zemaitza oso na eman dio Hondarribiari. 2 segundu hartu dizkio Ama Guadalupekoak. Bai. Eta urruti geratu dira, jadanik 3 traineru galduta, Ibaika eta Kabo. Hondarribia aurretik, traineru oso bat hartuta. Bai. Eta nunbok... 0 kalera etorrita. Hondarribia, txandako garailea izango da. Hemen da Ama Guadalupekoa. Bai, Hondarribia! 50-50, bigarren Tolosaldea, 2 segundu terdira. Ibaika 3, bai Ibaika, eta bai Kabo da Cruz. 10-50 Hondarribiaren denbora, Tolosaldeak 10-52, Ibaikak 10-57, Kabo da Cruzek 10-59. Ilusioa orain nekea pasa eta gero posa izango dute zalantzarik gabe Hondarribiarrek. Iragarkiak eta berehala bigarren txanda zuzenean Donostiatik. Agur bero bat berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Batzuk lana bukatuta eta besteak lanak hasteko prestatzen, Ibon. Hori da, begira, ze kontzentrazio aurpegi, gero, bigarren txandan, gizonezkoen bigarren txandan hariko den, bertako taldea. Bueno, gogora dezagun orain zehaz mehatzeuneneko eta guztiz badespadan, zelkapena, lehen txanda emakumena Hondarribiak irabazi du. 10-57, Tolosaldea bigarren, 2 segundura, 7 gehiago Ibaikak, 9 gehiago Kabo da Cruzek, eta garailen patroiarekin da, Garmendiarekin Sara Gandara, aurrera. Alaxe da bai, Mikel, zorionak, mire. Mi esker. Bueno, konta iguzu, lehendabeziko kale horretatik, ze nolako estrategia erabili duen Hondarribiak. Bueno, pixkat ikusi da baiziak junakoan pixka borrea botatzen, estriborrea botatzen zigula, eta arrun pixkat bat erdi biraka jungea, eta geho bueltakoan, olatua pixkat bateak hartu deu, ikusi deu estriborretik botatzen zigula pixka, eta hori erabili deu. Egia da, Tolosaldeak norabideak kontrako hartu duela. Bai, hor, bakoitzak azkenian entrenatzaia, bakoitzak bere ibilbideak hartzeitu, eta bueno, atzutan asmatu, bestetan ez. Komentatu didazu sartu horretik gaur, sentsazioak asko sobeagoak diala. Ba, egia da, ostegunean ez ginen oso gustoa gehatu, oikostatu intzitza egun, eta gaur guztiz kontrakoa izan da, beroketatik oso kitu geha, gure arraukeran sartu geha, eta gaur gozatu indeu, eta oso ondaitu dira. Egia da gaur kontxa dala, badakigu, baina egia da baita ere, Tolosaldia bezalako ontzi baten aurka lehiatu zaretela, eta horrek, pistaren bat edo beste eman dezakeela, goren mailari dagokionez, ezta? Bai, bueno, ilusio egite dizuez azkenian gure hurren urteko aurkari hola gertukonak izango dira, printzipioz, orduan, ondo dago, ez, aurretik sartzia. Azkena, baldintzai dagokionez, aparteko baldintzik ez, Ez, gaur egia esan, inozen ez ibilia bare hemen hola kontxan, oso lasaia dago, eta nahiko antzekoa diakale guzti, da, gozatzeko dago. Atzeko entrenamenduekin alderatuta
zer ikusirik? Ez, atzo olatua bazeo, mugitu bazeo, baina ondo etorri zitzaigun ere ola ibiltzia, gaur azkenean errexuite alako. Eskerrik asko, zoriona. Zuei, mi esker. Zorionak Hondarribiarrei erreferentzia jarri dute bigarren txandan arituko diren ontzientzat. Lehen kaletik Orio, Euskotren ligako garailea, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Donostia Arraun Lagunak, egungo txapelduna joan zen urteko garailea Kontxan, laugarren Galiziako txapela redondelakoak Bigoko itxasadarretik datozenak. Eta Orion aldaketak bai, beste ostegun egunetik, zelkatze egunetik, lau aldaketa Ibon eta tartean aipagarria Andrea Ubina ordezkoen tostan utzi duela. Hori da, lau aldaketa nolabait ere espero genituenak, sartu direnak baborrean, bigarren tostan Uranga, hirugarrenean Barba, eta estriborrean berriz, Taire Komete Segura eta Magi Alkain. Bixek, Patxi Frantzezen aldaketa. Hemen Rufo Urtiz berea, ontzia ongi prestatuta, txartelaren jabe, zailkatzeneko estuasunik gabe, eta denboraldian zehar ikusi duguna, azpimarragarria, Olatu Lopezen aldeko apustu horianketik Estriborren. Hortxe ikusten dugu Estriborranketik, eta Donostiarrak, zerrerak ikusten du, hemen beste taldea Donostiarrak. Bai, Arraun Lagunaken, Idarreta joan zen zailkatze saio ananketik Ababorren, eta gaur ere bai, konforme geratu zen itxura zentenatzen. Bai, eta Bizkarrezurrari eutxe egin dio, Li Pescador bostetik, Marlarrea hortxe, espaldan, Ane Pescador barka Estriborretik, azte azkenekoari, ostegunekoari barka eutxe egin. Bueno, eta Santi Lagok hauxe du, gaurko kuadrilla, gaurko lehiari begira, Olaia Martínez patroilanetan, eta Galiziako ligan haintxukun ibili den kuadrilla, hementxe gozatzeko garaian, ez? Galizian gogoratu bigarrenak izan direla Cabo da Cruzen atzetik. Aizea nabarmen gora, txanda batetik bestera, nabarmen. Semaforoa keinukari, oraindik ontziak prest dira, baina zuzenketa lanak, lerrokatze lan horiek ez dira amaitu. Aldaketa ipagarri eritzen zaite, aizearen amiker. Bueno, orain 10 kilometrotik gora, markatzen du, anemometroak, maika. Kontuan hartzeko modukoa orezko txandari begira, eta denbora honen eri begira. Horiok zer, badut gora beraren bat, badakit, zer izango duen. Ontziren bat, hor zero kalean. Ontziren bat, bai. Epaila entzun dugu, soazu horrek esan nahi du, baten bat konturatu gabe, beharrezten lekura sartu dela. Bai, hori da. Hori hemen azkeneko urte luzetan gertatzen dena da, hortxe denak gainean. Alegin handiak egiten dira, antolaketa mailan hori ere argi dago. Baina beti uretan itxaso zabalean batipat, baina hemen baian ere bai. Erne, bai! Horentxe! Beti bada baten bat beharrezten lekuan. Hori da. Ea ba! Hasi da bigarren txanda. Oso maila ezberdineko taldeak ditugu. Euskotren ligako hiru indartsuena. Eta gero, txapela, Galiziako bigarren. Orio eta Arraun, Donostiarra, baina batipat Orio eta Arraun favoritotzat hartuta ikusi beharko da. Ea Orio gaiden, Euskotren ligan ia beti egin duen hori, brankaz estropada utzi eta hanka egitea eta balitzara errentarekin iristea. Ea gaur ere hemen hori errepikatzeko moduan diren. 40 paladan oraindik Arraun Lagun. Donostiarra 37 paladan. Segundutxo bat, Horentxe minutua betetze artea, eta horiok segundutxo bat Arraun Lagunakin. Aizea une honetan, Mikel, zuzen zama. Aizeari luze esan du, Agirrek. Donostiarra eta txapela, 3 segunduko atzerapenarekin, 3. da 4. kaletik. Zerapena handia, iruditzen zait, txapela lau, Donostiarra 3 galduta. Minutu eta laurdenean, bai. Beno, kaleari eutxiz, begira Donostiarra bera ere, baborrera nola joan den pixka bat. Arraun Lagunakek bere kaleari eutxiko dira. Iruditzen zait. Donostiarra baborrera etorri da, eta horiok ere, etzait iruditzen, metro askoz gehiago egingo duenik, gaurko urbulinguruko errepunpa ezpaitak egin. Segundu asko galtzen, bigarren minutura, goaz oraindik laurden bat falta da,
Donostiarra 4 segunduko galera, txapelak 6, Cabo da Cruz konparaketan Donostiarraren denboran, txapela litzateke 8 ontzien artean apalena. Va, 2 por delante. 1 de 10 y nos vamos. Bi esan du Nadetek, baina GPS-ak bat markatzen du. Eta burruka hemen badago. 37 paladan Orio, Normalean aurten... Orantxe bi! Estropada txikitu denean, beste ritmo batzuk ibili ditu. Egira zeinen erraz daraman, patroiak, ia indarrik egin gabe, hori seinale hona. Traigo, segui, Pico y para traigo. Konparaketan, Tolosaldea eta Hondarribia, estropada puntu hontan Tolosaldea zen Hondarribiaren aurretik, nahiz eta gero Hondarribiak irabazi duen txanda, Arraun Lagunak baino segundu pare bat gehiago erabiliz. Txapela askar erori da, askarregi. Hiru traineruko galera. Dagoeneko gauza bat esan dezakegu. Aurten askotan gertatu dena, 3. minuturako Oriok Arraunekiko tartea asko zabaldu izana, gaur halako konturik ez daukaguna. Arraunekoek moral aldetik izugarrizko bultzada hartu zuten zelkatze saioan. Ontzi onentsuenarekin atera zen Etxabe, eta rotazio batzuk egin zituen bestetik Patxi Frantzesek. Noski, entrenatzailea bakarrik daki buruan zer duen, zer buru markatu duen, egun bakoitzerako, ezta? Eta atzo Arraunean erikusi dituen Arraunekin da oso ondo. Guazen hori Jotarren ontzira. Equipo, traigo. Segui atea. Atea, arriba, Bat! Hemen equipo. Bueno, lehen luzearen azken zatian Donostiarra zerbait errekuperatu da, txapela erabat erori. 12 segundu, denen artean apalena da, Donostiarra bera ere, lehen txandako Cabok baino, 2 segundu gehiago. Hemen Andreas Tudillo, eta bere arraunlariak. ¡Nos vamos! Begiak zabal nago, Mikel, estropadari begira. Harrigarria doa, Oso orekatua doa. Aizea zuzen, argi ziabogari. Orio lehen kaletik, Donostia Arraun 3. ziaboga egin ostean, lehen olatu horiek aprobetxatzeko eta ematen du kale egokiagoa izan daitekela Arraun Lagunak Enaibon. Bueno, ea zer momentuz nahiko zuzen, hor esango nuke olatu aldi bat badatorrela, begira balizetan hor, olatu aldia. Eta orain funtsezkoa, Mikel, lehen ikusi dugu, Tolosaldearen ziabogan enfilazioak eta ongi sartzea. Ongi tabestuta sartzea. Txanden arteko diferentzia naturari dagokionez azpimarratzeko moduan bagaudeia danik, kontuan hartuz Orio, Tolosaldearen denboratan datorrela, eta Hondarribia, gero, nagusi izan dena, 3 segundura zela. Beraz, hor badago oreka bat, nolabaite ligan ikusi ez duguna. Ez nau bat ere harritzen, bigarren txandakoek aizete zente gehiago, bai baita. Bai. Arraun orain ongi. Txapelaren galera ikaragarria da, 16 segundu. 5 eta 25 Tolosaldeak, Hondarribiak 5 eta 28, baina ziaboga osotasunean hobeagoa izan da berdena. Bai, ibili da Biki Piñeiro. Arraun zabaletik, bai. Zabaltxeago, ea orain. 5 eta 25 Orioni, Arrauni 5 eta 26, 5 eta 25ean Tolosaldea izan dugu. Hondarribia izango genuke gero 5 eta 28rekin. Donostiarra 7. Caboren atzetik 5 eta 32, eta txapela azkena 5 eta 43. Azkar sartu du Arramotza Biki Piñeirok, eta horgik itxura eman du, oso estutik, bera kontrolpean izango zuen. Erne, Arraun oso urbi, segundu bakar batera Orionen atzetik. Eta biek kalea libre, nahi dutena egiteko. Eta Tolosaldeak lehen luzearen hasierako erdi horretan galdu du, Hortik aurrera txukun ari dira, txukunago, baina txandako baldintzako horragoa dira eta zelkapenean urruti geratu dira. Ea orain. Orio eta Arraun, segundu bat Horien alde. Orain burua behar da, askotan nahi izaten da antxiak eraman da eta erritmoa igotzea eta kalterako izaten da. Hasek saioa, Mikel. Zugarria izango da hau. Olatua zeinek hartuko, hor dago burruka.
ja ritmoak. 37 getxi gabe Orio. Hogeita masei, ia palada bat gutxiagoan. Baina, abiadura mantenduz. Segundu bat, bapatean parean jarri, beste segundua galdu, hortxe ari dira Orio eta Arraun Lagunak. Beno, Orio uartearen erdira dator, barka. Badiaren erdira, bigarren kalera. Eta datua konparatzen baditugu, lehen txandako azkarrenak izan direnak Hondarribia eta Tolosaldea, ohorezko txandan izan daitezke biak datorren asteburuan. Orio, Arraun Lagunak, Orio. Buruz buruko leia, izugarria hemen Ibon Gaztañazpi, ikusentzuleok. Eta sege egin behar da, Beste 2 minutuan. 800 metro falta dira oraindik. Hemen kontua izango da, noiz eman kolpea. Azkeneko indarrak noiz xautu. Orain aurreneko aldiz bi, ez da? Bukatu arte jarretu behar dute. Olatu batek erabaki dezake gaurko leia hau. Ez daude asko eta ez handiegiak, baina... Ea ba. Orain Oriok, lehen Arraunek. Donostiarra segundua galtzen ari da orain. 10eko atzerapenarekin. Hondarribiaren denboratan ari da. Arrauni etortzen zaio aurrena olatua. Eta Arraunek usten duenean, orain hori etortzen zaio. Hor beste bat. Orain Arraunek, etortzen duenean, orain Oriok. Hortxe da hori. Ez da olatu ondia, baina segidan aprobetxatzen bada, balekoa izan daiteke. Ia 2 minutu, Bosteun metro pasatxo. Hondarribiak 10 eta 50 markatu du. Hondarribia orain 12 segundu da legoke konparaketan. Bi hauen artean dago, ez bakarrik txanda. Gaurko errentarekin bandera ere bai. Argi erakutsi digute demoraldian zehar koska bat gorago daudela. Oriok menpean hartu du liga, baina kontxan zirte osart egin behar da. Argi, Oriok orentxe, 51 palada, nea Arraun Lagunak. Eta ea nadetek norabide aldatzen duen lehen Tolosaldea bezala xe. Eta ea igualdia, erregaiaren depositoan zeinei daukan zerbait gorde eta azken txamparako, Ibon. Hori da. 2 segundutik gora ez doa tartea, baina ez tira txarrak 2 segundu, horrelako estropada gogor eta zorrotza jokatu eta gero. Arraunek ere gora oraintxe, Esango nuke orain Orio baborrera datorrela, eta begi kolpezari naiz. Baia barruan ontzi erditik pasatxo, aurrera, Orio! 10 minutuan orantxe, gogoratu Hondarribiak, lehen txandako garaiak 10 eta 50 markatu duela. Orentxe pia baborrera. Norabidea nabarmen. Orain bai, 3 segundo lehenengo aldiz Oriok Arraun Lagunaki. Barruko sentsazioak izango zituzten Arraun Lagunakekoek behar bada entrenatzailearen aginduare bai. Egin zerbait bestela Orio badoa. Bandera ez darabakiko behintzat. Ez. 2 segundura dago orain Arraun. Ontzi bat eskaz. Oriorentzat da txanda. Denborarik onena lehen jardunaldia. San Nikolas ontzi hor da. Bai Orio, 37. Bai Arraun Lagunak, 2 segundu gehiago. 10 eta 39. Donostiarra dator 3. Hondarribiak 10 eta 50 markatu du. Atzetik, iruditu zai. Bai, niri ere bai. Donostiarra horrezko txandara jongo. Donostiarra bai. Eta atzetik dator txapela. Orio, Arraun Lagunak, Hondarribia eta Donostiarra horrezko txandan. Tolosaldea ez, Tolosaldea 5. Gero Ibai Kakabo eta lanak amaitzen ari den txapela. Hor dira Galiziarra redondelakoak. Txapela! Txapelak amaitu du 11 eta 15 denborarekin. Oso estropada ederra ikusi dugu, burruka handia 2 favoritu indartsuenen artean, Ibon. Eta Oriok segundu pare bat hartu du, baina segundu ederra dira. Zoragarria ikusi duguna, zoragarria ere zaio. Txapela, esan duzu, kentzeko modukoa, txapela. Bai, orain bideo finixarekin xeetu eta 2 segundo eta 26 eunen markatzen dizkigu orain
pantailan, baina badaezpadan hobeda denbora pixka bat hartzea. Egira, Marina Kotxi Argentinarra eta Nadeta Agirre elkarbe sarkatuta, elkarbe sarkatuta bat hartzea. 2:26 hori da diferentzia Orioren aldekoa. Egira, Argentinarra sarkatuta. Hondarribiak 13 segunduko atzerapena. Hondarribia eta Donostiarraren artean 36 daude berdeen alde. Baina bueno, horrek ez du eraginik, biak izango dira eta bigarren jardunaldian ohorezko txandan. Tolosaldea 5. 15 segundora, Ibaikak 20ko atzerapena izan du, Kabok 22koa, Txapelak 37koa. Estropada ederra, hor da Oriotarren posa, 2:16. 2 segundo eta 16 eunen. Hori da diferentzia, bigarren jardunaldiari begira, hemen dituzu datuak pantailak. Epaimaitik bedeinkatutakoak, Oriok 10:37, Donostia Arraun Lagunakek 2:16 gehiago. Hondarribia 12 segundora, Donostiarra 13ra, lau hauek ohorezko txandan gaur 8. 5. Tokian Tolosaldea 15 segunduko atzerapenarekin. 20ra Ibaika, 22ra Cabo da Cruz, 37ra Txapela. Bi Galiziarrak beraz, zailkapenaren amaieran, baina itxura ezberdina eman da. Cabo Ibaikarekin lehia zorrotzean ibili da, Txapela alderantziz, azkar erori da. Aurkariak ere beste tamaina batekoak izan ditu Txapelak, eta behar bada ordaindu egin dute hori. Eta baldintzak ere kaskarragoa. Hori da. Aurrera, Zaragandara. Nadeta Agirre igo zaigu geure ontzi honetara, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, zu kontatuko diguzu zenbaterainoko estropada gogorra izan den, ez? Bai, kanpoaka, aizetxua zeon, eta nik uste hor pare txujungeala arraunekin, ziabo gande bai, da gero nik uste hor pixkat olatu batzukin asmatu deula, egila da ez genekala margen handidikan lehenengo kalantatikan, olatu horiek aprobetxatzeko, baina, pixkat bi azabaldu geha, eta hori izan da gure bentagatxo hori, eta hoxe, estropada oso gorra, ze azkenen, bai gu, ikuste genuen entrenamentuan ibiltze ginala, baina bagenekin, arraun baita ere ibiltze zala, eta demostratu du, eta gila zen oso gorra junda. Bai, egia da, ikusi dugu oso estropada estua joan dela, eta akaso bakarrik badia barruan, eta azken metroetan, zeuen abantaia 3 segundura joan da, une batez bakarrik, Bai, hor azkenen, nik uste zein buru gorro, eta gu egia da, oso ondo mantendu gehala, eta gor jungehala, eta azkenen bentaja gure aldea. Aldea alde, beti ona, ez? 2:16koa da aldean, ade? Bai, ez da asko, baina, azkenen datorren iganden behaiek eta bai guk, eta beste danak baitare zerotikan hasiko geha, baina, bentaja don bitarten da gure alde da on bitarten, gutzako be. Gozatu, zorionak. Eskerrik asko. Nadeta Agirre, haundiarekin, hemen Tolosaldeako emakumeak, Tolosaldea, 5. tokian, baina Ramon Erostarbe prestatzaileak esan digu, bere apustua zein izan den, rotazioa, denei estropada bat eman, klubaren etorkizunari begira, hori oso garrantzitsua baita, eta non eta Tolosaldeako ontzian gainera hori espreski zaindu beharreko gaia da, eta baleko erabakia dudari gabe, kontuan hartuz gero etorriko dela haientzat erronka nagusia, Euskoten Ligako txartela defendatzeko ez dugu. Baleko erabakia eta baleko emaitza, horrezko txandan ez sartu zanaren pena izango dute, noski, irutzetan ziagoan ez dutela asmatu, baina ara, Orio denbora onenaren gandik, 15 segundora iruditzen zaite estropada honetik gora egin dutela, eta izearen datu ere eman digute, ez da, Mikel? Batetik bestera? Lehenengo txandan 9 kilometro orduko, eta bigarrengoan 13. Beraz, diferentzia bada, aurrera Xabiran dueza. Bai, Naroa Betzerril, Tolosaldeako arraunlariarekin, irrifartxoa, aurpegi serio xamarrak ere bai, ez dakit, gozatzeko eguna da, horrezko txandatik kanpo oso gutxigatik. Bai, egia esan, kanpon gehatu geha horrezko txandatiken, baina, gu bakigu hurrengo azten indar gehiokin etorriko gehala, eta bakigu 3. oso gertu daukeula, así que lortzeun 3. postu hori. 3. gertu oso, eta, demorarik onena markatu duena hori izan da 15 segundora. Bai, hori bakigu nivel handi daukela, ez? Baina, gu gure aiteagoaz, eta alik eta behitiken gertu nageatzea. Esker da, suerte. Zuei.
Tolosaldeakoak eta gogoratu, berehala gizonezkoen lehia hasiko dela 12an, minutu pare bat baditugu eta gogoratu txandan nola izango ditugu beraz kontsolazio txandan, banderaren lehian berdin-berdin sartuko dira, baina kontsolazio txandan Tolosaldea, Ibaika, Kabo eta Txapela izango dira, eta ohorezko txandan gaurko lau azkarrenak, lau nagusiak, eta hor esan daiteke ez dela sorpresarik izan. Eta bandera argi Orio eta Donostia Arraun Lagunaken artean izango da jokoan Ibon. Hori da 2 segundo eta 16 uneneko, hori badirudi urte osoan ikusitakoaren arabera eta gainera zulua dagoelako biren kontua dela momentuz, Orioren alde askorik ez, baina beti horrek patxara bat ematen du eta gero Orio jakingo du, heltzen badira brankaz branka, eurena izango dutela. Horrelako oreka dagoenean 2 segundu mundu bat izan daiteke 2 segunduko aldetxo hori, Bueno, begira ze irudi ederra, besarkadak, unkituta, gaitasuna, tristurak, eta hauxe da Kontxa, zaleak kirolariekin bat eginik, sentimentu bat, lehia eta kirolaz aparte, sentimentu bat dagoelako, eta nortasun berezi bat duelako horrelako estropada batek. Estropadak emakumenak 2008an hasi ziren hemen, baina gizonezkoenak 1800 eta 1900 urte dagoelako, ez da txantxetakoa. Gida batean zara, minutu erdi batean goazen Arraun Lagunakekoekin. Hori da, eurei galdetu nahi baitiogu, nola ikusi edo bizi izan duten gaurko estropada gogorra, ez da, Xobane, kaixo? Ondo, zu esan bezala, gorra estropada, kondiziok horretako zeuden, baina nik uste gure egunetik gora eman deula, eta emaitza txukuran lortu deula, 2 segundu txatzerikan, baina kontentu indako lanakin. Egia da bandera ez dela ez erabaki, ez da gutxiagorik ere, 2 eta 16koa da aldea, kontrakoa, zeuentzako, baina aurre egin beharra dago? Bai, nik uste taldea humoretsu daula, nahiago izango nenun lehenengo kaletikan atea gaurkon, baina, 3. tokatu zaigu, hortikan lan hain deu, nik uste palada guztetan elkartu gehala, da emaitza txukun bat bilatu nahi izan deula hasieratikan 2 segundutxo atzetik, hobe izango zian betire aurretikan eukitzeaz, gutxi da baino aldi beren asko, baina, gogotxu hurrengo eganderako. Eskerrik asko Igotzarren, mila esker zuan. Bai, zuei. Eskerrik asko Sara, noski baita ere Xubaneri, hau da emakumeen lehiak ekarri diguna, iragarkietara goaz, Xavier? Ez, aipatu nahi nuen bakarrik, ez dakite entzun duzuen ikusi duzuen hemen rampa honetan, irudi oso politia, Garazi Ormazabali zoriona zuri abestu diote, gaur 17 urte, bere taldekideek eta zale guztiak ikusi ditugu hemen kantuan eta polita izan da. Ederki zorionak gure partez berarentzat ere. Eta iragarkien ostean, jaun Andreok, berehala gizonezkoen lehia izango dugu. Kontxako, Uretan, Donostiako, 127. bandera gizonezkoen lehian. Berehala gatoz. Egun on berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Donostian gara, Donostiako estropaden lehen jardunaldia da. Gizonezkoentzat orain 127. edizio hasiko da, emakumeen lehian gogoratu, burruka handia izan dugula Orio eta Arraun Lagunaken artean, eta garaipena gaur Oriotarrentzat izan dela 2 segundu eta 16 zentesima. Ea orain gizonezkoen lehiak zer ekartzen digun, alde batetik, banderatxo batzuk ikusten ditugu hor mugimenduan, ematen du haizea oraintxe bertan une honetan 16-17ko unfadarekin, gehien bat igeldu aldetik, ipar-mendebaldetik Ibon, olatuak ere ematen du pixka bat handiagoak izan daitezkela 0,8
hori da datua. Eta esango nuke gainera, hemen, gutxitan bezala badia barruan, haizeak indarra hartzen duela, eta haizeak indar gehiagorekin putz egiten duela. Horra irudia, barruan, kanpoan baino. Urak ere buelta eman du, Mikel, eta badakigu, ura bera antzazten denean, olatuak gehiago arrotzen direla. Gogoratu kale zozketak aurrenengo orduan egin direla, 9:04 eta lehen kaletik Orio, bigarrenetik Getaria, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Hondarribia, lehen txandan, bigarrengoan, lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Bermeo Urdaibai, hirugarrenetik Ondarroa, laugarrenetik Zierbena. Jende asko, estropada bertatik bertara ikusteko gogoz, eta hemen irudietan duzuena, goizeko irudi sorta, kale zozketari dagokiona. Gogoratu, klub bakoitzeko ordezkariak ateratzen duela klub baten izena, aurkari batena, edo berea, klub baten izena, eta ze kaletatik arituko den gero. Eta zozketak emandakoa, hortxe duzue, Donostiarra. Begi bista. Bat, 1. Baldintza hauekin, erdikoak, onenak, 3, eta aukeran jarrita nahiago laugarrena lehenbizikoa baino, nik. Nik ere bai, ikusirik poparian joko gehiago izango dutela, ez? Bai. Eta lehenbiziko kaleak duen fama txarra, mendebalarekin izaten da, gaur baino gehiagorekin, noski. Hor Bermeotaren ordezkaria, eta... Bueno, horrelaxe dira gauzak, momentuz zozketak ekarritakoa. Pixaketari dagokionez esango dugu labur, ontzirik arinena, Bermeo Urdaibairena izan dela 203,4 kilo. Eta astunena, Kaikurena, zarrakin etorri da, Erne, Jose Luis Korta berdearekin, ez beltzarekin. 212,8. Hortartean, beste trainedudanak izan ditugu, hor estropaderemuaren kanpokalde ikusten ari gara, eta mugimendu gehiago iruditzen zait, eta olatuak markatuagoak behar bada Ibon. Urak buelta hartzearekin batera, eta une honetan argi, 17 kilometro orduko haizeak, katxopak eta oraintxe hasi daitezkeko ora egiten bat. Bueno, lankideok nahi duzuenean, aztertu ingo dugu estropada eremua, gure alegin bereziarekin, eta noski Euskalmet eta Asti erakundetako teknikarien laguntzarekin, Ibon. Bueno, lehen ikusi duguna, begira, kanpoan, barruan badakigu metro bat, kanpoan noraino joaten garen Mikel. 55 metroko sakonera nahikoa ondo, bada lehen emakumezkoen lehian bezalaxe, hortxe gune esanguratsuak erdian 15, Urbulazpian 5, eta bakarra 5. kalean. Pantxan, argi, 4. kaleak 6 metro baino ez, kanporantz joateko heldu dezake, desente, horrek, Eta 0 kaleak gehiago. Olatu iburuz orain datuak, Ibon. Bueno, 0,8 batazbesteko olatuak eta estropa eremuaren hainbat gunetan altuera ezberdinak hartuko ditu gaurko itsasonek. Kanpoan, horixe, 0,8 metroko altuerak ekarri alderiarekin, Mikel, beti izaten duguna, handixeagoak. Gehienak izango dira horti berakoak, baina handiagoak ere, bai. Argi, Pantxan, 4. kalean eta bar joateko okerrago, baino metro pasatxoko olatuak izan ditzakegu. Uartean 5. kalean ere bai, eta bukatzeko, badia barruan, metro erdi, pasatxoko olatuak. Hain erabaki horra izan dena, emakumeen leian adibidez. Hori izan nahi nuen, korrontea, nondi datorren, mendebaldetik, ekialderantz, eta une honetan, haize txoroa dabil,
Egin beharra dago, momentu garrantzitsua da hau, eta lankideok pres baldin baditugu, guazen orain protagonista batzukin, kaian goitzeko lehen orduan grabatutako iritzi horiekin. Bai, ez dakiz emagarrena da, baina, bueno, atzeko bestu inporta. Oaingoak bali jogu eta bueno, gu ideak arri bat egin gatoz. Irutu zaigu udarako momentu honen iritsi gehala honea, baina humiltasun oso hartze dugu, udaran zehar asko kostatu zaigula, guk benetan dekaun mail hori estropetan berdan bezala isladatzea. Gure erronka gaurko, gure mailik onena uretan estropan aurkariak paren eukita erakuste hori izango da, beste guztia zaztuta, eta irutu zaigu hori inezkeo irabaztegunak, bat irabazte maldin behigu bintzat, lan oso goro bila imerko dula. Tadea gogotxu, hemen gogotxuz pasau zen jaidako zu. Gauza onak egin doguz, azte barruen, informazio asko atara doguz, trainirue nik uste prest dauela gauza politak egiteko, eta gura asmo izango da gaur bizirik urtetie. Ez da izango perresa, bigarren tandan guez, nahiko ribalatako gure tandan, eta gure asmo izango da, gure tanda irabazti, eta gero ikusi, lehenoko tandakoekin zelan geratzen garri zen. Ez da, nik beti nahi dut, bigarren kalie, hirugarren kalie, erditi jutie. Baina gero jakingo dugu estropada inda gero, zein izan den ona, zein txarra, baina printzipioz ez da kale txarra. Ze gero Donostiarra be albuan dau, Zierbena bestaletik, Ondarru be bai, erdi-erdian gauz, eta nik uste dut, ez dago gule aitzakirik estropadana egiteko. Bai, astea lasaia ez da izan, azkenen lehenko aste bukaeran pasatago erekin azkenen nahiko aste tensio handiko bat, amorra handiko aukideu, baina gure lana behar bezala indegu, bai, ez du deskuidau. Eta bai, gogotxu etorri eta parillo dugunak usteko. Ondo, ez daukat kejaik. Atzo gaine Ibonekin justu bizketan jardu nintzen, eta esaten nion, iruztiz etala pixkat iparra nausikotean eguarditik aurrea, eta ala balitz, karetxarrik ere ez denduke izango, orduan etxo inin behar, ze joara egiten du nahizeak, horrenko 2 ordutan, eta ala ere dozein kasutan, alde edo kontra izan kalea, gure lan aitea jonbarra dakau, eta lehenu esan da bezala, estropada kompleto bat egitea. Bai, egile esan, guretzako sari bat, egile esan oso udara hona iten egia, eta nahiko benduke boro bildu beste kontxako edizio hon batekin. Badekigu aurkariko gorrak ditugula aldamenen, baina saiatu berdeu gure bertzio honen ematen, eta hori ala baldin bada, irutze, banderako lehian izango gehala. Irudik gabe, eta ikusita udara nola jundan, parekotasun handia daola, bizirik iriztia, dudik gabe, eskertzeko izango litzake bigarren igandea. Gio ikusi behar estropada nola jartzean ebai, eta aukera baldin badituzu zure bertzio honen ateratzeko eta rentik handien ateratzeko, hobe, ez? Baina, printzipioz behintzat saiatuko gara bizirik irizten horrengo igandea. Ea hor dira zaleak, eta bestetik, historiako datu horiek orain denak ez ditugu errepikatuko, baina azken hamarkada honetan Urdaibai eta Hondarribia izan dira, indartsuen agertu direnak gizonezkoen lehian, aurtengoari begira ere favorituak ditugu, hala da, eta palmarezean gogoratu hori 52 dituela, San Pedrok 15 aldiz irabazi du, Donostiako bandera, Donostiak 14 aldiz, Hondarribiak 14, San Juanek 10, horiek dira 10-etik gora dauden denak. Eta kontxako aldien artean gogoratu Jose Luis Kortak 16 garaipen eder dituela, Batista hori denek 13, denak araulari bezala, Kortak 8, besteak elkanatzaile eta patroilanetan 11-arekin Antonio Liden da Ignacio Sarasua. Eta 10-ekin Juan Lizarralde Altxerri, Manuel Arrillaga eta Manuel, eta Etxabe, lehengo urtean araulagunak ekin lorturikoa azkenengo hori kontuan hartuz. Orioko emakumeen poza, eta gizonak tentsio galantarekin, azken agindu hori noiz helduko, ez? Eta partezarrean kolore denak, eta aipatu behar da baita ere, astean zehar beti bezala, itxase museoak antolatutako ekitaldiak, mainguruak, eta asko eskertzen dira horrelako nolabaite proposamenak, ez da, pixka bat girotzeko, eta ikasteko ere bai, ez? Nondi gatozen, alegia hasierako esan dut iruditzen zait, lehia hau azpitik dagoen, itxaserri baten adidazle bat, baino ez dela eta
Hor da, arrapalako giroa eta zaleak batzuk lan pixkat egin dute, Ibon? Bai. Hemen Veracruz ontzia, Karabela, Portugal aldetik ekarritakoa. Hemen dituzuelen aipatutakoak Orio, San Pedro, Donostia, Hondarribia eta San Juan goian garaipenekin, eta esan dezagun historia zabala du honek, baina aurten inoiz baino gehiago aipatu beharko da. Getaria 59 urte pasa eta gero itzuli dela, eta getariarrentzat Elkanoren mundu bira dela, eta 5 urte pasa eta gero oso esanei berezia duela horrek, eta hala eta guztiz ere pixaketan ikusi ditute getariarrak baskulan, eta ze konzentrazioa, ze arreta handia batipat Larrañaga entrenatzen. Bueno, guazen utzien aurkezpenarekin. Orion Arostegi horranketik eta aldaketa, Manrike eta Izagirreren kokapenean, ez da? Bai, gizonezkoen zerrendan baino, kokapenean Izagirre 3. eta Manrike 5. beraz, Don Saltzamendik, Reniroaren aurre hori nola baitere, kargatu egin du. Aize aldatu da, Aize aldatu da. Hemen getariarrak eta aipatzekoa da, entrenatzaileak bere burua kanpoan utzi duela. Hori da, Jon Larrañaga kanpoan, dela hirugarrenean... Idiak ezi eman dio hor aukera. Baina Usin ikusten dugu, laugarren Tostan eta San Sebastian. Hor aldaketak azken ordukoa. Eta una ikusi dugu, eta baldakizu zer esan egiten gaur goizan ez, atzo, gure patimetriaren zain egoten dela, ikusteko eta aztertzeko. Erki, laguntzeko baldin bada. Hori da. Bueno, hemen Apraiz, hanketik eta ibili da, eta orain Silbiu. Hori da, Zobitragan, horranketik, eta estriborrean. Kamatxo, salkatze egunean ez zuen parte hartu, baina gaur bai. Hori da, eta landa urte osoan batetik bestera ebili du, kortak, banda batetik bestera gaur, 5. tosta estriborrean, adi patroi gaur Cristian Garma, Castroko semia. Bai, egun handitan Garmaren aldeko apustua egin du, eta hemen Hondarribia zailkatze eguneko eskifaiarekin esponda aurrekalari lanetan, Nikola espaldan ababorren, eta iridoi hori azpimarratu beharko dugu, Ibon. Hori da, eta Mikel, botako dute, haizeak etzait iruditzen, hemendik aurrera indar gehiegi, alegia gorantz egingo duenik. Hortxe, bandera urdina kaikuri, dirudienez epez kanpo, estropada eremuaren barnekaldetik, beroketan edo ibiltzeagatik. Besterik espaldin badu, ez du zigorrik izango. Bigarren advertentzia batek ekarriko lioke, 3 segundoko begira, kaiku pestañarekin. Pestaña jarrita ikusi dugu. Bueno. Ontziak hortxe dira. Semaforo oraindik ez dute piztu. Orantxe bertan. Arosterian. Keñukari. Bandera blanca. Bandera txuria goian erne. Semaforo oraindik Keñukari. Kaiku proa, toko proa, Kaiku. Aginduak ematen orain, entzun duzu, Utsi zarrarekin Kaiku, Mikel. Bai. Orio, estaria, Kaiku. Goian. Atención. Gorri, berdea, bai. Balekoa. Bai, garbia iruditu zait. Garbia, nire bai. Ea ba. Zuzen, bandera goian ateran du. Bai, gelditu egin dute. Gu nahastuko ginen, edo zerbait gertatu da teknologia arloan. Berehala esango digute. Geldiarazi egin dute txanda. Garbia izan daba, irtera. Ea, baina zerbait dioen. Ea, zerbait entzuten dugu. Guetakoari berari emango txioten keratzeko agindua. Bai. Eta berak ere ez du jakingo noski. Beno. Zerbait bada hor, Bai. Ea ba. Beno, zerbait izaten diguten. Alegia lerrokatuta ez zeudela. Bueno, orduan ez da zigorrik izango, hori horrela bada, ez da zigorrik izango. Mugitu egin direla, Orio behar bada pixka bat aurrera xeago. Bai, baina ez tatxa helduta zeukan. Bai, ez tatxak ematen ziona. Hori iruditzen zait, zehaztasun maila
ea konfirmatzen moduko den. batean sartzea. Irtera ustela baldin bada, eta zeinen erruz, edo bestela, epaileen erabaki bat baldin bada berriro egiteko, hortan joango da. Baina hau ezagutu aldugu, Mikel, ara? Baina aurreratuta baldin badago, estatxa askatzen du etxegoienek, semafora ongi berdetu eta gero. Nik uste dut estatxa guztiek ondo. Ez da zigorrik izango. Ez da zigorrik izango. Eta berriro kokatuko dira. Bueno, hotela azterrean nire hausnarketa ez dudala ulertzen. Alegia, estatxak, orain zer hasi behar dute. Estantxak, sentimetroarekin, metroarekin aurtzen? Bueno, baina, ala eta guztiz ere, lerrokatzeko ardura duen epaileak bandera txuria altxatzen duenean, ontzat ematen ari da momentu hortan dagoena. Litekeena da, gero berak, bandera jetxi izana azken momentuan edo. Eta bitarte horretan. Tarte horretan mugitu, eta, bueno, litekeena da, baina. Ate arriskutsua zabaltzea iruditzen zait, Bueno, bandera txuria goian ikusi dugu, eta epaileek argudio sendoak izango dituzte dudari gabe. Hori erabaki dutenean. Zorionez, hasi bezain askar jakinarazi da. Hori ere gertatzen da, batzutan segundo asko, pasa eta minutu erdi, eta ez askar izan da. Eta indar gehiegi xautu gabe geratuko dira gure arraunlaria. Gogoratu, hori olen kaletik, bigarrenetik Etaria, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Hondarribia. Ze konzentrazio zetin txio horpegi deneke. Garai bateko apustuak portaletaz eta bukatu ziren, eta beti esan behar digu gure ikusentzulei, jokoa ez dela errenta, beraz, kontuz apustuekin, baina datua emateko ere, uste dute badugula, gure lanaren zati bada. Hondarribia eta Urdaibai parekatuta daude. Jokatutako euro bakoitzaren truke, irabazi ezkero, 2,10. Argi dago, bai, eta hirugarren Donostiarra 9 euro, koska handia, Orio 12. Ero Zirbena 15, Etaria 200, Kaiku 200, Hondarroa 500. 200, Manaldo? Bueno, 200 esan nahi dut, ez dago horrek esan nahi du. Ez dagoela. Ez daukala ia aukerarik, ez? Euro bat jokatzen baduzu, eta sari hain handia baldin bada, hori gaur egungo mundu honetan, argi dago. Baina, gogoratu, hori ez dela errentagarria orotara eta ez ahaztu hori. Garbi izan, haun Andreon. Bueno, ikus dezagun... ea pigarrengo hau? Bai. Amunarrezek heldu dio. Hori behitu, berriz ere, ez du guztiz... Hendi laxo dauka, ez dauka, tentxo, etxe goienek. Maila handienean ez dago, eta hala, pixka bat aurrera dago. Luzexeagoa izango da. Kaiko orain atzera xeago. Hirugarren kalean, ala. Nik botatzeko moduan ikusten dute. Bai. Zehaztasun maila horretan hasten bagara. Bueno, gainera, itxasua. Erne! Bai! Kontu handi zibili dira denak. Eta algara eta zalaparta pixka bat, ordezkarien armailan esanaz. Oain, lehen baino hobeto altzen den ba. Inork ez da ulertzen. Nik ez dut ulertu. Zergatik bota duten atzera lehen bizikoak. Bueno, aurrera doa eta hau da balekoa. Hau izan dedila, gaitzik handina, Mikel. Bi igande hauetan. Eta gogoratu behar du orain, joan zen urtean irtera ustela, eta 3 segundu eraman zituztela batzuk kolore berdearekin. Eta ze erabaki horrak izan ziren azkenean 3 segundu horiek. Akurtuta Amunarri, Zamarrekoske. Bueno, pare-parean denak, lehen minutuaren bila. Bueno, ikusteko gaude orain. Bai. Orain, eta... Ikusteko gaudene. Ordu erdi barru. Bigarrengo txanda ere, aparte izango da eta. Pare-parean, minutuko lana egin eta gero. Inork ezin errenta hartu. Ea orain, Bueno, orain diluzatuko dute. Zikinunerako orain di beste 45 segundu. Buka! Baion! Buka! Aia barruan lanean. Buka! Hor bakarren bat begira, bigarren kaletik. Eta pixka bat zabaltu dela egin zait. Bai. Bat erdik aldera joan da. Zamarrekoske. Errebotea, Ipatu dute. Bi erritmo Hondarribiak. 37 erdi. Oiron pasaden astean etzen erritmo horretatik etxe.
Getaria buruan une honetan, ara. Zenek esan behartzien, Mikel? Bai, horixe. Kaiku segundu bateko galerarekin. Bai, oraintxe Etxegoienek 10 askatu, itxasorako eginez. Hori da. Behar bezala abiadura onarekin sartzeko. Itxaso Zabaleko lehiak erabakitzen baitu ia beti Donostiako bandera. Trantsizio hau izaten da funtsezkoa. Leunetik Itxaso Zabalerako hori. Palka ez, pestanearekin horio. 39 paladan oraindik, Getaria. Bat. Kaikuk segundu bat galdu du, baina eusten ari da. 38 paladan Getaria. Egin dituzte 2 minutu terdi hor egurrean eta beste 2000 metro falta balizara iristeko. 38 Kaiku eta Hondarribia dagoeneko 37 paladan. GPS-a dantzari. Niri laugarren kalea, Mikel, gaurko giroarekin eta oroar, etzait gustatzen bantxa gain horretan, batzutan, ondo gutxiago dago, eta kosta egiten zaio. Nabigatzea ontziari iruditzen zait, beste kaleetan baino gehiago. Hartu du segundo bat, Hondarribia. Segundo bat Getaria eta hori eta 2 Kaiku. Un segundo adelante. Cabeza de regata. Sagarzazu eta Udal. Erritmoa markatu. ¡Va! ¡Va! ¡Síguela esto! Orain puntak libratzen pixkanaka. ¡Lucha, vamos! ¡Síguela esto! Kaiku kontzi bateko atzerapena du, Bai. Orain, Hondarribia dagoeneko. Beira. Hau sart eta modu honean esan da, lotxagabe. Bai. Eta atzo Silbetik esan ziguna, arranpalan, alegia. Hau, denbora pasa ez dira, torreko ez da gutxiagorik ere, nola ba. Beno, Hondarribiari, favoritoari, ari zaio jartzen laugarren minuturako, 2 segundo aurretik, berak nahi duen lekuan. Segi luze! Inolako presari gabe, esperantza. Hemen hori jo. Oain atzea! 2 segundura. Begira Orio, nola etorri zaigun. 0 kalera, Mikel. Zerbait bilatu nahiko du hor. Etxegoienek, edo Salsamendi. Begira, zetarte. Orio eta Getariaren arte. Kaudia dago. Bai. Oi! Atzea! Segundutxo bat, Hondarribiak Getariari. Hori 2. Ikusi nondi dabilen Orio. Ea orain Hondarribiak, lehen aipatu laugarren kalea, orain etzaiz gustatzen, prankaz joateko askotan, heldu egiten baitu hor. Batez ere itxas bera denean. Baina, ea aurrengo minututan zer gertatzen den. Kaikuari da pixkanaka, Bai, soka usten edo eta horrek 3. kale hori behar bada, libre jarriko dio uste baino lehenago Hondarribiari. Hala komeni bada hori erabiltzen. Getaria, 5. minutuan, eta eusten. Bai. Hau da, soltatzia! Mikel, horrentzun dut bakarren bat gainean esanez. Bai. Olatuak hartu ditzakete hurrengo 4 minutuetan, Adi. Olatu hona esan. Kaiku bakarrik geratu da atzean, beste 3 ondo. Baina nosortxe kokatzen da beti, Hori ere eusten ari da, Bai, Orioren kokapenak nauka pixka bat atezuan, 0 kale horretik zerbaiten bileru itzen zait. Oando da, begira. Zetarte. Izango du azalpenen bat, nabarmen. Edo helburu bat, eintza. Edo helburu bat, hori da, Nietzait iruditzen, eraman duenik, ez da gutxiagorik. Ez. Propio hartutako erabakia. Horiok beste gauza bat du, ona, buelta hartzen duenean Kaikuren kalea dagoeneko libre duela. Ea ritmoak. Hondarribia poliki badoa. Guai, Mikel, bizkarra! Atzea, kanpo! 37 palaterdian, ama Guadalupekoa. Horiok.
Biziago esango nuke. Hondarribiak beste segundu bat aurkariei, 38 palada. Orio irura, Getaria laura. Orain larri bili, Mikel, hor Hondarribiak ondo gehiagorekin eta orain une gozoa izan dezake. Baina Oriok 0 kalean, zer helburu bilatu nahi izan duen, han Hondarribia argi, 600 metro. Orain ikan asko balizara iristeko, 4 segundoko errentarekin berdea. Baina denbora gutxien pina segundo, denbora gutxian sartu dizki. Hori. Tanai, Kaikure 11 segundora da orain. Mata! Orain begira, baduaz orain, Antxa libratu ondoren. Hortxe da, berdeen momentua. Eta Getaria pixka bat sufritzen. Ona! Olatu bainei! Zaka petxo! Bai, olatu gainean. Bakarremate petxalezen. Nola kanporan zolatu, asko hartzen dira kanporan zolatuak. Giro! Ba! 5 segundu! Ederrazkuak. 5 segundo bai. Horrezanimo ematen duen. Ba! Gainei! Ba! Nibelata segi! Nibelata segi! Ea Orio, Mikel, 0 kaletik ikusi izan dugu, zenbait urteetan hor, une gozoan ura beraz delarik, hor, atramo honak egiten. Tartea gora, bai. Getaria, harrigarri. Kaikuri 14, Getaria hor sufritzen eta eusten, bigarren tokian estropada ederra egiten. Bai. Eta ez Orioren aurretik doalako bakarrik. Ara, Getaria ere estriborrera. Zenbat etorri da Getaria estriborrera. Baina Orio noski ari da hurbiltzen balitza bilatzeko. Baina ia lehenbiziko kalera etorri da unaix, Ea ba. Zazpi! Ekipo! Respiratezimo, vamos! Bantxa libratu dute, eta koska zabaldu. Eta iruditzen zait, Ziaboga ostean, aukera paregabea izango dutela, tarte hori askoz ez ere handiagoa bihurtzen. 36 pala terdian. Orain Getaria kokatzen, metro gehiago egin beharko ditu orain esperantzak. Bitraineruko errenta berdeek, 200 metro balizara iristeko. 20ko askatu du orain Amunarrizek, kokatzeko. Hor balizak. Eta begira banderak. Aizea, Igeldo aldetik. Hori da, Ipar mendebaletik. Begira Getariak orain zenbat metro egin behar dituen. Baina, 5 segundora, une honetan, GPS-a markatzen diguna. Pizka bat urbilago. Getaria zerrari naiz, bigarrenetik. Iruan sartu zait, irugarrenetik zijoala. Getaria bigarren kalea jabea da. Irugarren kalearen jabea kaiku da. Hor da Hondarribia. Hondarribiaren maniobra, zabal ongi trabestuta. Problemarik gabea begira. Kan segundutxo bat besterik ez. Arazorik gabea, baliza jo. 10-0-2. 10-0-2 Hondarribiaren zat. Getaria Oriok baino tosta bat izkorrago egin du. 10-0-6, 10-0-8 hartu diote hori. Eta orain Kaikuri 10 eta 20. Aize gehiago, badia barruan kanpoan baino, 5 segunduko tartea. Hondarribiak bigarrenari. Maniobra ostean 6. Ziabogan 5 Getariari, orain 6. Eta Orio eta Getaria parean. 6, 7 segundu, hortxe. Bitraineruko errenta, berde. Eta Kaiku oso urruti, 19-20 segunduko atzerapenarekin. Bueno, bari dutzen zait, Ama Guadalupekoak estropa daukala, Mikel, bere gidoi onena betetzen ari dela. 11. minuturako 7 segundo, Getaria eta hori. Norabidea hautatzeko inolako arazorik ez, eta orain erlojupeko lana egin beharko dute. Pentsatuz, gero, datozela beste aurkari indartsu batzuk gogoratu gero, lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Ondarra, laugarrenetik Zierbela izango du. Etxegoien azpitik, ez galdu arraunketa eginez. Hauek brankaz ari dira, baina Hondarribia tartea zabaltzen, 8. Bakarreka kanpoan, Begira Hondarribiaren norabidea.
Logikak agintzen duena, ez? Aurrea zikin zamar, Honena, Mikel, abantaila modu progresiboan ari direla lortzen, eta progresio honetan errenta bikaina lor dezaketela. Txanda honetan. 9 segundo. ¡Y acabar! ¡Largo, sigue! ¡Largo! Tanak, norabidea bitu Getaria, Orio, Kaiku urrutiago hartuko litzateke, baina poliki ababor galdera. Momentu hona eginez, ongi bukatuz. Getaria 8, Orio 9. Kaiku ia minutu erdiko galerarekin. Beste, egia zu, Manes Aldai, kamarero eta udabe. Bate presari gabe. Baborri, eskatzen di, Ane palea, Orio eta Getariaren artean. Getaria, une honetan, Orioren kalean. Orio da kalearen jabe. Maniobra, Getariarrek egin beharko dut. Eta segundoren bat joango da kareletik. Bai. Ia matematikoki, minutuko segundoa. Hondarribiak bitxandakidei. Ontzi batek horrelako errenta hartzen duenean, bigarren txandakoek zer pentsatu, esan aizu, eta gero aize aldaketa eta olatu ekarri aldionik etetzen baldira edo, hori da, tentsioa, eta hori hemen oso nabarmena da. Guazen berdeekin! Largo bor! Nivel! Hogeita masei terdi, eta harrituta edo nago, estribor Baborren antzua eta Baborri eskatzen di, zerbait izango da. Getaria hor burrukan eusten, hori jorekin lehia bizian. Begira, Getaria zuzendu arazidu epaileak, Bai, baina kalera ondirik gabe. Azkeneko 2 minutuan, Hondarribia eta Gainerakoen arteko abantaila hortxe. Egon kortuta. Bai. Eta hauen artean, parean edo tostaren bat beti Getaria aurretik. Olatua. Hemen berdea. 11 segundu, hori 12, hause, orain arteko handiena. Handia botako dut, urrengo azteko mareak ikusita ez dakit. Zer interesatzen den, berez historia eta begiratuta hor eskotxandara, baina gora bera handia izan daitezko horrengo aztean. Horein bai, Neri emaizkidazu 12 segundu hauek. Bai, hori ona. Begira, bantxa gainean berriro ere, orain une batean zer egin dion. Hor, beti olatu geixeago arrotzen. Edo arrotu daiteke. Ea ba. Orain, minutu erdi batean, beste treneru bat sartu dira. No prisa acabar. Vamos, cuerpo. Cuerpos al suelo. Neta, más. Hau, esate astakeri badela pentsatuko duzu baina. Estropadako 16. minutura enbilagoaz eta eroso, edo, bintzat, arraunean ondo... Nekea menperatu, sentitu jona ematen du. Bai. Hogeita mazazpi palada. Bai. Prestaketa behar da, maila horretan segi, Ibon. Bai. Begira Ala Getaria zer egin du. Orio bera ere bai. Siente por el suelo. ¡El Manuela! Iruditzen zain, Mikel, azkeneko 3 minutuetan, Hondarribiak ez duela txikitu behar bada. Txikitu zain nuke, momentu batean beste 3 segundo hartu dizkie, Getaria eta hori. 1000 metro falta dira. Bai, ea badia. 1000 metro falta dira oraindik. Balizan diferentzia, Ziabogan 5 zen, hori ia 6, orain Getariari 13 eta hori 14. Eta Getaria Hondarribiaren uberaren bila joan da. Urti daude baina, Mantenemos 14, guachen.
Hor dira berdeak. Nesponda, Nesponda, bai. Eta mazazpi paladan, jola usten dio, bere postuari. Ipar Euskal Herriko arraunlaria ere bai. Nikola. Zaratarra. 3 minutos. Nos vamos con una hora. ¡Aupa! Eta gaztea, beste bat barrura. Espaldan istribuna. Hori entrenatzailearen da arraun elkartearen meritoa da. Getaria egolatua. Bai, baina 14 segundura daude, 13ura, Getaria 14ura. Hori jo, ea ba, hemen horiak. Bai. Arraunketa dagoeneko zarrituta. 39 paladan, Guera pasa ezin bezala. Erronka garbia, guazen ba espadan Getaria gainditu, eta izan dezakegu aukera gero, horrezko txandako txartela lortzeko. Olatu berean, Getaria eta Orio. Amabira jarri da Getaria, olaturen bat hartuta. Bai, hor ikusi da. Badia sarreran, olaturen bat hartuta. Bueno, ba, hementxe dira. Bukatu jore! Azken bosten metroak. Getaria aurretik. Oso estropada txalogarria egiten hasi dira. Elkanoren oinordekoak. Atento, Biki! Hondarribiak 14, Getariari 16 hori Kaiku sufrikarioan 41 batera. Horre mazei! Atente, irua! Minutua. Are un metro. Getariak orantxe lehen aldiz trainerua hori. Eta Orio, orain galtzen. Arrauna bizitu bai, Orio berroi paladan dagoeneko, berroi pasatxoan. Anak egurrean, jaun Andreo. Bai, patroia ere, karelari. Donostiako bandera da helburua, hemen Hondarribia. Oantxe lertzera, Berrogeita lau. Mikel, orain baborrera Hondarribia. Orain bai. Hori da, txampa hori. Amalau Getariari hori 16ra, Kaiku 44ra, era bat orain estropa deremua gurutzatuz berdeak. Berea duen igoerarekin, 46 pala pasatxoan. Ikara garezko txampa jotzen. Eta tartea zabaltzen, Eta Getaria hori ere bai. Lehenbiziko kalera, Lehenbiziko kalera. Hemen da, Hondarribia nagusi lehen txandan. Bai! 19:29. 19:29 berden denbora. Getaria garbi bigarren. Traineru bat pasatxo. Hirugarrenari. Bai Getaria bigarren. 15 segundora. 19:54 Getaria. Bai Oriorentzat 19:50. Eta urruti dator orain Kaikutarren Bizkaitarra. Dira Getariarren posa. Maila hundian jardun dira. Igo berria dira gore mailara eta begira. Orio eta Kaiku gainditu dituzte txanda. 21 hori. Amunarri zer entzun dugu azpik aldetik, Hori zenbat, 21. Eta Kaikuri 48. 20:18 Kaikuren denbora. Erreferentzia beraz hause da, iragarkiak eta berehala protagonistak Zaragandararen eskutik eta noski bigarren txanda zuzenean. Garaile momentuz, lehen txandako nagusi, Hondarribia 19:29. Agur bero bat berriro ikusentzuleok. Denbora ofizialak hauek, Hondarribiak 19:29 lehen txandako azkarrena. Gero Getaria Orio eta Kaiku aurrera Zaragandara. Joseba Amunarriz, zorionak.
Eskerrik asko. Bueno, Laugarren kalea egokitu zaizue, zuk kontatigo diguzu zenolako uneak oso bestelakoak bizi izan dezuten, bai Brankaz, bai Poparian, ez da? Bai, nik uste gura arrangoeta gehiago omen barruan ez dela, ez? Kanpuko lana dagonen, gura arrangoeta efektiboa delako, eta bera, gaur hor kanpun ibili garenen, hor diferentzia handiena horra arte dugu azkenen. Bueno, segunduari lotuz, joan zarete, abantaia handia da, orain ikusi behar da gertatzen den txanda honetan, ez da? Bai, abantaia handia da, abantaia polita da, oain hauek gelditzen dira, abertan da honetan sepatzen denen, eta aber nun gauden, estropa bukaera. Gustora, dena den? Bai, gustora egindako lanakin, egindako estropakin, eta aber, oain ez bedegu galtzen asko, eta balima gaude denak ultso berin, durengo igandeko banera jokun ibiltzeko posik horretikan. Eskerrik asko. Hasi da Jaun Andreok bigarren txanda. Donostiarra lehen kaletik, Bermeo Urdaibai bigarrenetik, Ondarroa hirugarrenetik, Zierbena laugarrenetik. Hemen ditugu. Txampa bizian. Kespenak dira batean hortxe duzue, aipagarriago portugesen aldeko apustua, ez da? Aparteko nobedarik ez, gai honanketik gaurrean portugues eta tabero espadan eta estriborratenok espero genuen. Makur egin da patroiara. Bueno, konparaketa oraintxe bertan hasi berritan, Bermeo eta Donostiarra aurretik dira, Hondarribia baino bat bizkorrago. Erraztik bere burua kanpoan utzi du gaur. Hori da, saiatuko dira alduten horren egiten, baina mutilei nolabaiteko sari ere eman nahiko die, eta horrek esan egin beste, Xabi Zabala, era bat errekupera daukagu lehen. Bai, eta Aristi Muño aurten heldutako mutilari ere, takan tokia. Eta hemen demoraldi honetan asko duena jokoan hemen kontxako uretan Zierbena. Eta Ibañez Arrobiko gaztea bankentzea erabaki du Jon Elortegi. Hori da, eta gainerakoan, ontziatinok edo gehienok espero genuen. Ara Zierbena nola etorri den, estriborraldera bezala, eta gainerakoak erditik. Ondarruren galera ipagarria, 3 segundu. Besteak segundu batean dira. Eta Donostiarra burukalari, nik uste dut hasiratik eta depositoak baiezkoa ematen duen bitartean segi egingo dutela horrela. Aurten estropa darrigarriak egin ditu Donostiarrak, nik ezakit horrein zein den beren sasoi momento baina seguro galdu ez dutena, Mikel, beren abiadura punta hori dela. Haundia, irtera pikainak egiten dituen ontzia, ea, ematen dion, gidoia betetzen bada, Berme hori eusteko. Hemen Larrinaga. Eta bi, final! Marka! Eta Ondarrutarren artean, heldu da Kontxa eta Makazaga hanketik, Hobatu du eta guztuatu zaio. Eta hori da, Carrillo, ebili azkeneko urteetan, eta denboraldia zigera, eta Makazaga, bai. Ahí sigue, ahora monta. Bueno, Hondarribiarekin konparaketa eginda, bi bizkorrago doaz Donostiarra eta Bermeo. Datuak gero jakingo dugu, baina izearen jore ikusita, ez gaitezen harritu, gaur, bigarren txandak aize gutxiago badauka, eta baldintza erabiltzen ari naiz. Olatua ere, aurreko txandan, 0-8koa izan da handiena, orain 0-9. Utxaren urrengoa da, baina eurenekotan erabakitzen denez hemen dena, badazpadan hor duzue datua. Hora, Josemai! Hogeita emezortzikoa da, Donostiarra. Donostiarrari da orkionez... Bueno, kazetari lanetan ederkiari da, Arkai. Eta gezurrek ezen gabe. Ezan nahi nuen intxausti veteranoa azkenean hortxe, Donostiarrek segundutxo bat Berme hori. Segida ematen dion arraunketari Donostia. Etxai bat ere geratzen. Konekta, Iban Zintxini! Konekta! Orantxe bertan, Donostiarra ditzateke, denen artean azkarrena. Berme hori bat, Hondarribiari 2, Getariari 3. Hondarribiari 2, eta Hondarribiak badakigu lehenbiziko luzean batez ere, 6. minututik aurrera egin duela. Txaso zabalean, patroia berak esan du hori gero, ez? Aibarekin! Ba! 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 Baita mazazpi palaterdian, Ubera ondroso pasaz. Sigue, suelta! Sigue! Ba! Irudi polita. Helikopteroak eta harren kamera bikainak eta horretan ari de lankideak hartutako. Bueno, begira orain.
Donostiarra Bermeo baino 2 bizkorrago eta 3 Hondarribiari, lehen txandako garaileari. Zierrena bosteko galerarekin txandan, Harrigarri ondo Donostiarra, Begira branka hori. Begira, amaten ustegian dozela. Ondarroa, kaiku baino 4 motelago. Donostiarrak orain, Bermeori 1 eta Hondarribiari 4. Eta Donostiarrarena, Mikel, azte osoan ari gara Bermeo eta Hondarribia eta Bermeo, ez da inolaz ere, ez usteko ikusita. Azken urteotako bilakaera eta batez ere, aurten lortu duten, azkeneko pauso hori ematea. 5 minutu, lanean ari direnetik. Eskate estriborrera jo dute 3. da 4. kaletako traineruek. Jo dute edo aizeak, eraman zartu ditu bestela, batez ere zierra. Zan daiteke, bai. Oso momentu polita, Donostiarrentzat, Torrekua trainerua da aurretik, Bermeotarrak bira, Hondarribia lehen txandako garailea, 4-5. Ni begi kolpez ari naiz, eta iruditzen zait, begiz bakarrik, gero datuak jakin dut. Aizeak gora ez Bermeotarren brankare hor, segidan, Segundu badago, bien artean segundu txobat. Zierbena, atzetik ari da Getaria eta Orioren denboratan. Eta Ondarroa kaiku baino 5 motelago. Tropada luzea da, 6. minutua, lehenbiziko erena ez da bete. Hau ez da beti, eman bai, baina arraunlariak jakin behar du, bere indarrak neurtzen. Kudeatu egin behar dira. Nola noa, zenbat falta da, ze sentsazio. Ikusi egin behar dugu. Hor, azken zati honetan orain, balizaren bila zer gertatzen den. 38 paladan Bermeo. Momento! Aranberri, 2 segundu. Donostiarrak, Bermeori, 5 Hondarribiari. Orain, lehenbiziko txandak baino aize gutxiago badute, gero etortzeko ere bai. Gutxiago lagunduko di, Zierbena, segundu asko galtzen ari da, 8. Errojupeko lanean hobeto aritu ziren asteazkenean, Ibon. Bai, eta hemen arriskutsua izaten da, ikusi dugu esate baterako hori zer gertatu zaion, ezta? Hor behin soka eteten denean eta estropada buruarekin kontaktua galtzen denean, bata bestearen atzetik etortzen dira. Zierbenarentzat argi dago helburua, 4. postua izango dela Orio eta Getariaren aurretik puntu honetan, hori lortzen badu, 4. hori, ona. Demoraldien nola joan den Elortegiren gizonentzat, ona. Erne. Donostiarrak eusten dio. Nahiko alkarren gainean ikusten ditut, Minuto 7,5. Sique. Hasta ahorita que ha montado. No te pares. Directo. Hau beti olatu baina, Mikel. Bai. Tarraunaria sinistu ingo diote. Begira, Zierbena, Ondarroa eta Urdaibai, estriborrera. Propio edo negabe ez dakit, baina estriborrera jo duten, nabarmen. Donostiarrak eusten dio, Kartaboiarekin egindako marra batean bezala bere kaleari. 5 metro balizara iristeko. Donostiarra azkarrena da, nagusi momentuz, 2 Bermeori, 6 lehen txandako azkarrena izan den Hondarribiari. Garbiazko aurre hori. Segida ematen dioten bukaeran, Oso ona. Segida. Badirudi gutxia gotzaten direla, baina bukatu egiten duten. Baina Bermeotarrak hortxe dira, Hortxe dira. Eta Hondarribiarekin erreferentzia ona, bitxandakide hauentzat. 7 segundo. ¡Sale, Miquel! ¡Hola, José! ¡Álvarekin! ¡Sigue! Bost Hondarribiri, eskarrazko. ¡Ataque, Iván! ¡Juégate! Beno, hautxiko aldio, Mikel, Donostiarrak bueltakoan. Erritmo honi. Paduka hori, jakiteko gogoa. Lehen luzea, txapela kentzeko modukoa. Makatzagak eta bere eskifai. Oraintxe dago ba, beraiek nahi zuten tokian. ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Ay! ¡Ahora!
Arraunagunak joan zen urtean, ekarri zion bandera Donostiako hiriari, baina gizonezkoen azkenengoa 1950ean irabazi zuten Esperantza elkarteak. Traineru bat sartu dio eta orain Bermeok metro gehiago egin beharko ditu, Lehenengo aldiz, traineru bat. 100 metro. Ea ziagoak, Ea ze enfilazio eta karten. Defensa, ataque, anticipa! Nere gustarako Bermeo aukera zabaltxo eta Donostiarra aukera nestutxo. Ea, Hondarribia Donostiarraren atzetik 9 legoke. Ziabogan. Hondarribiak 10-0-bikoa markatu. Hor da Donostiarra. Oso balekoa ere. 9 eta 51. Eta jaundia, Bai, Laura. 9 eta 55 Bermeotarrentzat. Zierbena 13-0 lau. Zierbena atera ezin ziabogatik, Ziabogan Donostiarrak Hondarribiari 10 eta Bermeok 6. Eta Bermeok orain beste arazo erantzi bat izan du. Ondarroa pasa eginda. Bermeok Ondarroa libratzeko oso ziri atera behar izan du ziabogatik. 10 eta 21 Ondarrutarren denbora. Erne orain Donostiarrak Bermeori 3. Ziabogan 4 ziren. Poparian hasi eta segundu bat errekuperatu dute Bermeotarrek. Hondarribia Ziabogan 10 zen, orain 9. Ea ba. Nire ustez lehen kale hori orain Donostiarrarentzat bueltako lana egiteko ez da egokiena. Niretzat ere. Eta Bermeok muga jarriko dio. Begira, ari da. Norabidea behar bada pixka bat aldatu nahian edo, baina Bermeo dago hor. Epaileare oso ongi kokatuta, eta ara, Hondarribiak orain, une batean 2 segundu errekuperatu dizkie, Donostiarrari eta Bermeori. Horrek zer esan nahi du? Nabarmena da. Bigarren txanda honek, haize, gutxiago izan duela momentu. Ea ba horre. Donostiarra hala ere, aurretik da. Bermeori 4, Hondarribiari 8. Beti konparatuko dugu hori. Atzetik Ondarrutarrak. Ondarru Kaikuren denboratan, Ziabogan Kaikuk Ondarroa gaino bat gutxiago markatu du. Eta Zierbena Garbi, Orio eta Getariarekin lehia hipotetiko horretan, Argi, une hau, ez da asko falta horrendi, baina Donostiarra. 12. minutuan, 2 Bermeori, 8 Hondarribiari. Ikeragarria, Nik Bermeo ikusten dut orain erasotzeko gogo handiarekin, Hondarribiak ere beste segundutxo bat errekuperatu dio Donostiarrari. Zer den joera, Zer den joera. Hondarribiak iruditzen zait, azkeneko 4-5 minutuak egin dituela ona. 2000 metro falta dira, 12. minutuan ari gara. Argi, Ederki epailearen erabakia. Sartu horberantziaren branka. Segundu bakarrera Bermeo. Baina, ea non dabiltzan, Litekena da Gorkaran berriri orain baborrera etortzea eskatzea eta. Bizkorrago dator. Bermeo, begira, parean jarri da. Eta denbora gutxin, Hondarribia denbora errekuperatzen, asko gainera. Ziabogan 10 zen, orain 6. Bermeo bere kalearen mugan. Hortxe dago, hor preso dauka. Eta epailea gainera, hor kokatu da. Burruka honetan, Bermeo, jadanik branka aurretik sartuta. Orain despega dezake Bermeo. Bandera, ateraldu? Zuria izango zen agian, lehenengo abisuren bat edo. Mikel, 4 atzetik ibili da Bermeo. 2-3. Azkarrago dator, Azkarrago dator nabarmen Bermeo. Bizkor dator. 4 atzetik ibili da eta orain 2 aurretik. Ea Donostiarrak hau nola kudeatzen duen, Hor, arazo handi badu. Bai. Ontzi bat Bermeok Donostiarrari. Eta konparaketan Hondarribiari 8. Eta Zierbena orain, Getaria eta Orioren atzetik modu nabarmenean. Getariak Zierbenari 5 segundu konparaketan. Eta lehen txandako Kaikuk Ondarroari 2. Mikel, Bermeok minutu zerdi 2 minutuan ikeragarria egin du. Eta abantzara hori gabe. 100 metrotan buelta eman dio estropadari. Eta orain 31 askuti jarri zaio aran berriri. ¡Es el momento! Bai, traineru bat Donostiarrari, 3-4 segundo, Hondarribiari 9.
Orain Donostiarrarentzat psikologikoki une txarra 14. minutua. Giarrak jota atzi dialektikoa gora eta Bermeok alde egin. Indarrak hor dauden bitartean, agortu arte eutxiko dio, baina... Begira. Aranberri piztu da. 39 paran dagoeneko. Piztu da. Ikusten momentu honetan Bermeotarrek ikusten dutela banderaren bila erabaki horra den pausu bat emateko modua. Hortxe dute. Banderaren momentua izan daiteke hau. Bola larga. Calle, Geray. Listo, Portu. Solo tírate. ¿Listos? Ahora. 15. minutuan sartu gara orantxe. 6 segundu Donostiarrari, 9 Hondarribiari. Erakustaldia barrurantz, Erakustaldia barrurantz. ¿Listos? Esta o la sentencia de bandera. Bai. Bandera, dio, Pasontze! Dale! Getaria eta Orio Zierbenaren aurretik 6-6 segundu azkarra. Bestea, ongi Donostia, ze maniobra, nire ustez inteligentea. Banderaren bila. Naita nahi. Horra azkarrago etorriko da. Naita nahi. Baina orain 8 segundura da. Ziabogan 4 aurretik, orain 8 atzetik. 12 segundu jandizkio Bermeo kontziak Donostiarrari. ¡Atrás! ¿Listos? Prepara esta. Erne, Bermeok 10 Donostiarrari, 11 Hondarribiari. Banderako uneetako bat izan daiteke hause. Eta 1000 metro falta dira. 1000 metro falta dira. Dale. Piztuta dator Aranberri. Osuz. ¡Atrás! ¡Sentencia! Begira. ¡Que sí! Eta zer esango dion pinganilloaren bidez bere entrenatzaileak Zabalak. Bueno, ez dutzeko mutileak kasu honetan, baina... Hauxe da momentua. Laranja erdia nola izaten da, tantonik ez eta atera bertzioa. Azalari ere zuko atera. Hau da, momentua. ¡Atrás! Sigue, Geray, pégale. Portu, pégale. Hace seguida, Chavales, Bermeo, vacíate ahora, que sí. ¡Vámonos! Badoa! Bou Bizkaia trainerua! Donostiarrari 10, Hondarribiari 12. 40 bat pala da. 40 pasatxoan, bintza. Nere erlojuan. Zierbenak ere ametsa galdu du, ez da horrezko txandan izango gauzak dauden bezala, hori Getariarentzat izan daiteke, hori ere historikoa da, itzuli eta horrezko txandako txartela lortzea ikaragarria litzateke. Donostiarra 9 segunduko atzerapenarekin. Lehen txandako garailea Hondarribia 12. 17,5. ¿Listos? Hauek datoz, uneko 200 emanez, azkeneko 2 minutuan. Orantxe bertan Hondarribia Donostiarrarekin konparatuta pare-parean. Alborekin! 10 minutos! ¡Todos! Ze diferentzia batzun pizkarrak edo bestenak dagoeneko, Donostiarra zerbaiten bila ari da, goazen istriborrera, baina Bermeo egan egiten ari da. Iadanik Hondarribia Donostiarra baino segundu bat bizkorra. Bueno, Bermeo Hondarribia 12 ibili du, bederatzi 10 dabil. Baia barruan ikusi beharko dugu Bermeotarrek zer egiten duten. Ikusi duten lehen zer nolako norabidea hartu duen Hondarribiak. Neroni harina nekatzen, Begira Kaio bera. Ze erio kirolariaren erioa, Indarrak agortzen ari dira. Eta segi egin behar. Segi. Hondarribia eta Donostiarra 10 segunduko atzerapenarekin. Erabaki ezberdinak orain. Donostiarra estriborrera, Urdaibai baborrera. Gorka Aranberri, eskatu. 250 metro. Hondarribia 9. Hondarribiaren amaiera beti da ona. Ikusi behar da hori. Gero baita ere, Bermeotarrek esfortzu handia egin dute kanpokaldean. Orain errekuperatzen ez zaio, Bermeo eta Hondarribiaren artean 8. 8-9. Meretzi eta 29, ez da, Mikel? Meretzi, 29 eta 20 eunen Hondarribia markatutako.
Igotzeko oraindik. 80 metro! Hemen da Bou Bizkaia, gaurko azkarrena! Donostiarra bera orain Hondarribia baino segundu bat aurretik, bigarren postuan zein den. Hemen da Bermeo Urdaibai! Urdaibai! Bai, 19 bat! Zazpi segundo duzu. Hor da orain bigarren Donostiarra, txandan, bai Donostiarra! Hondarribiaren aurretik zazpi eunen besterik ez. Ia teknikoki berdinduta, zazpi segundura. Hau da garrantzitsua. Zenbateko tartea dago Bermeoren alde, zazpi eta 70 behin-behinekoa Donostiarrari. Zazpi eta 70 Hondarribiari, behin-behinekoa. Getaria horrezko txandara, Mikel. Hori garbi zegoen, errenta handiarekin gainera. Hemen da zerbena, bai galikoentzat. 37 segundo, hori horren atzetik 6garren. 19 eta 48. Eta Antiguako ama, badator, azken txampan. Ea ba, hortxe datoz, kaiku izango da zelkapenean 7garren, 8garren Ondarroa. Bai Ondarroa, minutu bat eta 3 txandakidei, guztira 20 eta 25 Ondarrutarren denbora. Eta hitza eskatuz dugu Xabir Anduezakai aldetik. Bermeok 19 eta 21, Donostiarra bigarren, 7 eta 70-era, 7 eta 77-ra Hondarribia. Bai, hementxe da Gaizka Gorostiaga, Hondarribiako arraunlariak, galdetu ea denborak, hementxe dira denborak. Bermeok egin du Gaizka honena, 19 eta 21, 7 segundora Donostiarra eta Hondarribia, horre unenen kontua da. Bueno, bai, ematen du 7 segundu, pixka bat da. Baina, bueno, duzko dugu, aurreneko igandia pasada, alde pixka dategue, bigarrengoan torri berko dugu, alde horrei buelta matea. Mendikan ez dago galduta, eta, bueno, mendik esperantza galdu gabe. Bueno, ikusita, Ziabogako denborak zeintzu ziren, Donostiarra orduan aurretik, 10 zendeten zuek, 4 atzetik Bermeo buelta ikaragarria egin du Urdaibaik, baina 12 ere egontzarete, beraz, azkenean, bueno. Bai, ematezu behaiek kanpoaka juteko bileukiko zuela Maria zehalako, Maria beraka zalako, eta bueltan guk igual hobeto eukiko genula. Kosta intzaigua, kanpoaka jutia, batez ikusi dugu, erdiko kaletatik eta nola atea dian, hori, erdiko kaletik azkar gontzea, laugarrengo kaletik kosta dituztego pixat ateatzia edo, eta bueno, asko soltatu gabe jungea. Eta bueltakoa, bueno, nahiko txukun etorri gara, baina ez dakit, asteazkenean edo, azkeneko gunetan eukideon brilloi gabe. Baina, bueno, estropa hola izatea, hemen erbiluak eta danetik egotea, eta ez dugu esango estropa txarra induen ikan. Ez dakiz espero dezakegun datorren igandeari begira, ez dago erabakita, baina 7 segundu bada zerbait, Bai, 7 segundu koskatxua da, baina, bueno, hastia aliketa duena pasatzen, bigarrengo igandeko estropa hori prestatzen pasako deu, eta, bueno, gure aukeretan sinistuko dugu, badia estropak 7 segundu edo gehiago ate eskeunak, gure aukerak oendikan badaude eta guriak horiek zukutzen saiatuko geha. Eskerrik asko Gaizka. Bueno, guazen Bermeotarren bila, Bermeotarren iritzia eskeniko dugu Saragandarak aurrera. Gorkaran berri gozaigu ontzi honetara, soriona. Eskerrik asko. Bueno, ez da nola kudeatzen den gaur bezalako estropada bat, alegia brankaz atzetik zeure burua ikusi eta poparian egan egiten etorri. Bai, beroketatik garbi genekan, lehorretik garbi genekan, Donosti gaur txikitzeatako zala, aste barren estropa jogatu gabe, denbora di joa estropa preparatzen eta aurkari oso zuzena zen. Eta bagenik behaiekin junezkeo, ondo biliko ginala. Eta nik uste izan dela klabia, naizta atzetik jarri, kanpoare azkar jute zalako, repo partze zen, eta aguantatzen jakin izan dut, eta bueltakon, hoxe, 99% jungea kanpoa, eta bueltakon, hoxe, bat hori geixo sartu dugu, beste martxa bagenekan, eta nik uste notatu dela. Azkenako guztu ingea, baina oso estropada kompletua. Bueltako largoan ere hor epaiak lanak izan ditu zeuen artean, Bai, nik palak eta urruti ikusten ditu, baina ez genik egun epaiak ere entzun ez diotin egile esan, oso zentratutan ikoa lago nirian, baina nik uste ez dela arriskurako ezer egon eta estropa garbila izan dela. Aurkari zuzena txandan bertan bai, baina Hondarribiaren denbora ere gertutik jarraitu beharrekoa, ez? Bai, salidan jarri ganen luzatu inda pixkat, eta aiziak goraka ikuste ginen eta bildur pixkat bagenekan, baina Mariare indarra hartzen izan eta kanpoagan ikuste azkar jungela, ateatzeko kale honak zian, eta bueltatzeko ere etzian txarrak. Gaur olatua
Frantzitik etorri garen abestadetik zetorren, eta bituz, zuzen ibilik junda etorri gure kaletikan. Alde izatea beti da ona, 7 segundotik gora, bai Donostiarra, bai Hondarribiari, bigarren jardunaldi erabakigarriari ekiteko. Bai, 7 alde, bat bezalaxe, alde ukitzea beti da garrantzitsua, eta kontxan hondik gehiago, urrungo iganden paren izango geha, eta kaletan aldek izango geha, baina, 7 segunduko koltxo egozona da, baina astea honik ustete ekipo nahi beste tuerka bat, buelta bat emango jaula, eta urrungo iganden irabazte etorriko geha. Eskerrik asko, zorionak gozatu. Eskerrik asko, bai. Alai, Gorka Aranberri. Bueno, oraintxe bertan erne, denborak errebizatu dituzte, eta Hondarribia da bigarrena. Bermeok 19-21, 56, bigarren Hondarribia 7 eta 64 euneneko hoiek orain, ez dira erabaki horrak, baina hortxe daude. Donostiarra 3, 6 euneneko, bi hauen artean. 7-64, Urdaibek Donostiarrari, 7 eta 70 Donostiarrari. Banderaren leia hor dago. Orezko txandan Getaria, bikaina benetan, 23 segundura. Eta kontsolazio txandan arituko direnak, Orio, Zierbena Kaiku eta Ondarra. Orio 29-ra, 36-ra Zierbena, koska hondiak, Kaiku 50-ra eta minutu eta 3 segundu galduta, Ondarrutarrak Ibon. Bai, lehenbiziko Miguel titularra edo, banderarik ez dela erabaki, hori esango nuke, bestetik, txanden arteko konparaketa egiten hasita eta ikusi da, datu ere jaso dugu, bigarren txandak, bigarren motaldiak aize gutxiago izan duela. 11,8 bigarren txandan, bataz bestekoa, lehenengoan 14, gizonezkoen lehia. Eta nabarmenduko nuke horrela 5 segundoan batetik Bermeoren 12-12 minututik 16-era egin duena, ikeragarria, Donostiarraren ausardiare bai, Hondarribiak betikoa, lankak goian jarri, eta beste iruditzen zait, Orezko txandakoekin bukatzeko, Getariak gaur egin duena, Mikel, itzik gabeko ez dakit, baina hitzak bilatu egin beharko genituzke, nahikoa famatzeko, egin duen hori famatzeko. Arrapalako irudia zoragarria, hauxe nahi genuen ikusi eta zorionez hemen da. Egia da, kirolari batzuk hor bizet daudela, sosketa bidez erabakitzen diren horietarikoak, eta behar bada hor mugatu egiten duela ibiltzeko posibilitate hori zaleentzat eta kirolarientzat. Baina hortxe da, Getariarra dira, portura ibiltzen orain. Una Seixagirre, justura asko. Haze festa, Orezko txandara, hor da, eta esango nuke, hori horekin ere bada hor, nola egiteko itxasotik batez ere, arraunetik baino gehiago horren pike bat, Getariarrentzat hori bukatu izana, izugarria da. Orezko txandan sartu, eta begira. Egia hor goikaldean, joan nahizenean aurrenengo orduan, Oriotarrak, leial etorri dira. Harrigarria. Aurrenengo orduan kolore horia zen nagusi. Baina, azaldu dira, beste denak, gazteagoak eta behar bada, eta lasaixeago hartu dute. Getariarrek esan didate, basela herrian eta musikarekin eta giro oso berezia. Guazen Sara Gandararen gana. Xabat Pastor, igo zaigu ontzira. Nahiko nuke Donostiarraren irakurketa bat gaurko estropadari dagokionez, ezta? Egia esan bagenekin pelean eteko kalidadea ganekala, eta hasieratik horren bila jungea, beldur gabe eta estropan bila zuzenian. Eta lehenengo luzia oso ondo indeun nire ustez, pila bat disfrutatu deu. Eta gero bai egia, erruaka, igual lehenengo zatin pixkat hobeto esio arraunketa hartzea bagenekala, eta hor gaina etorri zaizkigu, eta hor txein deu pixka kale, baina burrukan gaude eta horrekin gatzea. Lehendabiziko kaletik arraun egitea egokitu zaizue, ez dakit konforme zeundeten kale horrekin? Urte osoan ez gara kalia bira egon, eta gaur ere ez, kalia tokatzen zaizuna, eta jun behar ez du tokatzen zaizun tokitik. Gure arraunkera hartza eta guri eta jungea. Egia da, batez ere poparian oso gertu egon zaretela, ez? Bai Bermeo, bai Donostiarra sekulako ikuskizuna eskaini diguzu, ez? Bai, ni baborrian egon eta ni nire pala ibera ni joan, baina sumatzen nun hemen zehola, paia ere izan, nik uste bi kalen tartean ginala eta hor nahiko lan eukiko zuen. Baina ez du burua galdu inongo momentun, da jun badia momentu hortan behiek hobeto indutelako izan da.
Gorkaran berriri ere esan diot, ez? Aurkari zuzenak txanda berean, baina beste txandako Hondarribiaren denborari begiratu ere egingo zenioten. Bai, haiziak nabarmen gora indu, eta alare aurretik gatu gala kingeatzea, ez? Referentzi gu bagenezkan, denbo guztin, eta azkeneko luzian, jakinda gainaz zela, estutu dugu. Zorionak, eskainetako estropadaren gatik eta sorte hon, iganderako. Oia, haber, urrengo azten, rematatzen. Eskerrik asko. Donostiarrako ordezkaria, posik dira, zalea gaur alde guztietan, baita urertxean hor, kontxako ondartzan, oinak guztie erki dituztela, baina bilotza, hemen da, posa, eromena, getariarrak portura iristen, zer esango dugu ba? Diferentzia zera da, Elkano eta bere marinelak heldu zirenean, txikituta heldu zirela ez? Hauek alderantziz, sasoiko jadani. Haiek ere iar, baina bai hauek ere, Bai, horixe. Hauek ere iar, Bai, horixe. Begira, Miraldezeko orain, Nasi Izagirre hartuko du. Eta badoa, patroi harina. Dela ere bai, Euskadi Irratiko gure lankidea. Hori ondu behar dugu bera. Honek urtean zehar, goizeko emankizunak egin, arratsaldeko entrenoak eta bizimodu latza, baina horrelako uneak denboraldi honetan bizi dituenak ez ditu inoiz ahaztuko. Hementxe da, Eskifaia posik, Getaria ohorezko txandan izango da, datorren asteburuan gogoratu, Bermeo izan da azkarrena, 19:21 eta 50:16 denbora, bigarren txandan, atzetik aurrera bigarren luze zoragarri bat eginda nagusitu dira Iker Zabalak prestatutako gizonak. Lehen txandako garailea Hondarribia, bigarren gaurko sailkapenean, 7 eta 64 7 segundora beraz, eta hirugarren Donostiarra, Ibon, agurtuko dugu gure lankidea, orain zetera doa. Ondo bukatu, azebeten hau, Hausnarketa hona egin. Bai, azebeten hau. Berehala izango duzu hausnarketa. Jon Valentziaga lankidearen eskutik, eta azebeteta doa posik, gure Ibon Gaztainazpi, eta esaten ari nintzen bezala, Donostiarra, 7 eta 60 hirugarren tokian, laugarren Getaria 23, eta Orio, bosgarren kontsolazio txandan arituko da, Palmareseko erregea, 32 garaipen ditu Palmaresean hemen irabazita, 32 bandera eta klubean ederki gordeta Oriotarrek. Aurrera, Xavier! Bai, protagonistak hemen zoriontasun haundia, Getaria osoa uste dut hemen rampan dagoela, Iraitz Legorburu gure ondoan. Iraitz, zorionak. Bai, eskerrik asko. Ez dakit espero zen duten hau, ikaragarria, urte osoa, demoraldi osoa ikaragarri izaten ari da, kontxara etorri eta zer. Gu bagen egin gaur hemen, gure lana ondo inezkeo, postu hon lortze dugu genunikan, baina, ametzik honetan ez, pentsatu gotandan horre jogatu genula bigarrengo jaian. Aurrekoan zure taldekide batek esaten zian, gauza bat eskatu egiten dugu eta errealitateak bihurtzen da. Kontxan sartu gara, eskatzekotan, horrezko txanda eskatuko dugu. Hau ere bai. Baitare, Jonek esan du, hemen etorri horrenula, dana eman, da disfrutatzea, baino gure arraunketak aldan lanik horren aitea, eta egia esan, pila disfrutatu dugu estropa, kanpo gaikera erregungea, eta geho nik uste eta baitare hori joan parian nik uste horrek eta indarra mandigula, eta geho barrura gara ikear etorrega, disfrutatzen. Datorren igandean jarraipena izango du, gozamen honek. Hoi da, datorren igandean hoxe tanda honor. Inoiz pentsatu genuen momentua ez, Bermeo Donostia eta Hondarribiakin. Eta orduan gauza zaiak egon goia, baina aldan papelik honen egingo dugu, eta disfrutatzea. Eta hoxe, eskerrik asko herri guztiai, Arranplatan abetia do, bagenekin jende pila detorri gozala, eta hoxe. Hau behi entzago eta andonintzako ere bai. Uste duzuk arrauna utzi egin behar duzula, orain edo hortxe zabiltzala, alare hau lortu duzu, gainera familian ere badaukazu, ez? Aurrekariren bat, zure aitona zanak, 3 edo 4, zenbat, kontxa irabaziz. Bai, Florentino Legorburuk 4 kontxa irabazizitun, aitonak, eta hor nun ez dakit nuengoan behira, baina uste emozionautan goala gaurko lanakin. Zoriona, segi gozatzen, eskerrik asko. Eskerrik asko.
Zorionak, Getaria Arraun elkarteko parteide guztiei eta Getariako herriari. Eta noski, zorionak Bermeotarrei denborarik onena lortu bai dute gaur hemen. Bermeo Urdaibai Azkarrena 19 eta 21. Bigarren Hondarribia 19 29 20. Hirugarren Donostiarra 19 29 26. 6 eunen bigarren postu hori erabakitzeko Hondarribiaren alde. Eta festa harrigarria da Getariaren posa laugarren postu batek nola kokatu dituen. Eta gogoratu, Oriotarrei orain mutilei harrera baina nesken mailan izugarrizko garaipenan lortu duela Oriok Arraun lagunaki 2 segundu aterata eta hortxe erabakiko dela bien arteko leia horretan bandera. Protagonista gehiagorain aurrera Sara. Inigo Larrinaga daukat hemen, bueno, zen nolako irakurketa egiten du ondarroak. Bueno, estropada gogorra, ez da, azkanin aurrekun komentaten genuen, fuerte intentate zurteti, baina kontrasuk nivela oso handixak arrebe, bai. Nivela oso handia da, egia da hau kontxa dela, baina donola ere, bueno, arro egoteko motibak badauzkazute, ez? Bai, guk urten dugu gure estropadi itxea, pentsaten do lehenengoko luzi ez dela izan txarra, gero erdira arte bizkatzu fruin jo bueltan, da gero beto, baina, bueno, pentsatu ja ameneoti arroteko gauza bat ala. Zertan kale egin dozuela uste duzu? Nik uste batez be, bueno, estropadi altzan dobeto izan, baina batez be hori ziabogatik irlaparea bizkat sufriuen jo, hortxe, ez dugu geura raunketi, eta bizkate atzin gehatzen junga pixkanaka. Gaurko lehendabiziko jardunaldi honetaz zer esan zen ezake, aleia, zerbaitek atentzioa eman dizu? Batez be, getaxak bakek izen maia ondixe mongo bala, baina monda ben mai. Eskerrik asko igotzearen eta zorionak. Eskerrik asko zuei. Inigo Larrinaga. Eta arrapalako irudiak, hortxe dituzue protagonista. Mikel. Eskatuz dugu Xabier Andueza. Bai, Orio ere iritsi zaigu arranpla honetara, eta hemen da gurekin Jon Izarralde. Oriotarrak aurpegi serio xamarrekin iritsi zarete, horrezko txandatik kanpo, Getari aurretik, konta guzu. Ez da, iritsi gabe, ez jasan. Esperantza handiakin geto zen. Humiltasun oso onartu erraka udara hontan, laugarrenak izan gehala, 3 txalupago baina azkarro izan gehala, eta oso kontziente ginen oso zaila izango zala gaur iraztia. Baina, 10 hilabetez estropa hau prepatuta genekan, konfiantza bagenekan estropa honta ondo helduko ginela, urteko momentuiko onenen heldu geha, baina ez da, taldia ezin diote zer gehiago eskatu, intensie aldetik dana eman dugu, baina ikusia ez deula maik eman, ez geha honez instituzioan da ez kompetizio honek eskatzen mailan, eta alde hortatik, bai, barkamenak eskatu ekipoan izenen jende honek guztiak, gure jende guztiak, herrin beti animatzen izan deun ekipoa, herri jende guztiak, ez, udara guztiak laugarren da beti animok emanez, da horren beste emate gue, da guk gaur horren gutxi eman dugu, ez. Hauxe izan da gaurkoa, buru altza, bandera galduta do, urrengo hastia aldan onona egiten saiatuko geha, iganden beste borroka bat, aldan onona egiten saiatu, eta ez bestik gabe, buru altzate. Estropadaren azterketa lasaiago bat pentsatzen dut egingo duzuela noski, baina boto perrontoan, ez dakit, Hondarribia aurretik guztiak eta Getaria ondoan eta Getari ere aurretik horrek, ez dakit, ezin Getari atzean utzi, ezin gainditu horrek. Bai, egitea inpazienta biteula, haiei, noski, Hondarribiai eta baita Getari jaire zorionak eman alde hortatik, gaur merezmendu guztiz irabazi dugu, bai egitea, Hondarribiak badaurri hartzia, papeleta harten egon zitekela, baina, Getariai, hor parein ikustiak, haiekiko errespetu guztiz, bai, pixkan nervioso jarri gaitula, eta go buelta hortan, ez da, gehiago izan baginan irazingo genien, gu baino gehiago izan dira, alde hortatik zorionak, tarteko oso hondi dira, ezin dugu ezer gehiago izan. Dana eman dugu, bai kanpoa bai atzea, bai barrua, baina ez geha ibili, eta ez da besteik, urren urten izan berko. Jendeak ulertzeko zer dan Orio, zer dan Arrauna, zer dan Kontxa Oriorentzat, bosgarren demora egin etorri eta barkamenak eskatu esan duzu, zalei, Bai, bira, rampla ikusi bestik ezto, lehen hori autobusetik rampla getozela Jesusen harrera eman digue, oioi purroitan jartzeko da, herri hau izugarria, jendea ikusi bestik ezto, 20 minutu erdia beste izen batea gehatu gehan, eta eskerrak eman ez dugu bestik ez dakau eta barkamenak eskatu, ez? Lehen esan dizuten bezala, izugarri ematei gue, eta guk gaur kontan, da udara guztien nik uste
ez diegula ezer eman, Bilbon irasien nun eta hortik aurreak gainbehera izan da. Noski dinamika hortan ez da erreza hone irabaztea etortzia, baina bueno, guregan ilusio guztia genekan, Jon Salsamendire bakiu zeinen honan, bakiu iraia bere ekipoko zondo heltziala, baina gaur gure taldiak ez du mailik eman, ez kanpoaka ez barruaka ibili, garaia zorionak eta hurrengon izan berko. Zuri eskerrik asko eta animo, Jon. Eskerrik asko. Altxa burua, Jon Lizarralde Indo jauna, hori da, jatorrertasun handiz jardutea, bizitza osoa du aurretik oraindik aste honek arraun munduan, baita bere taldekidek ere, eta zorionak Orioko emakumei, handia izan da eta gaur eskaini duten ikuskizuna arraun lagunakekin batera. Bueno, zetera joan aurretik, errepasatu ingo ditugu datuak gizonezkoen 127. banderari dagokion lehen jardunaldiak hauxe eman digu. Irabazle, Bermeo Urdaibai, 19:21. Bigarren Hondarribia, 7 segundo eta 74 eunen gehiago erabili dituzte berdeek. Donostiarrak, koska oso txikia, beste 6 eunen bakarrik, 3. eta 4. Getaria, 23 segundura, ohorezko txandan. 5. Orio, 6. Zierbena, 7. Kaiku eta 8. Hondarroa hauek kontsolazio txandan. Ikusentzuleok, eskerrik asko, emanaldia jarraitu duzuen guztioi, baina erne orain estropada osteko saio berezia duzu eta mamitsua eta interesgarria gonbidatuekin Jon Balentziaga lankidearen eskutik. Besarkada bat gozatu, aurrera, lankideok, aurrera, Jon Balentziaga. Eskerrik asko, bai, Mikel, eskerrik asko, hemen gara luze eta zabal oraindik ere badaukagu bai denbora 3 ordu laurden luze ditugu, gaurko goizak hemen Donostian eman duena aztertzeko, eta ikusten ari zareten moduan, batetik, Ibon Gaztainazpi lankidea oraindik ere gurekin daukagu, emanaldian somatu zaitugu, eta orain ere gurekin izango zara, guri dagokigunez, egunon Ibon, eta gurekin dara berean lehentxeago emanaldiaren aurretik agurtu dugu, baina orain berriz ere agurtu nahiko genutik Irati Larrañaga, egunon zuri ere? Eta ongitorri, zuri dagokigunez, esango dugu, behar bat aurkezpen handirik ere ez duzu beharko, baina raunlari oia, kontxak bata bestaren atzetik, okerezman naiz lau bat, pilatutakoa, ez da? Eta Tolosako azera berez, baina Tolosaldean bakarrik ez, Zumaialdean, San Juanen, Donostiarra, raunean toki askotan ebilitakoa, Hori da. Eta aspaldian ez 2 urte pare bat, baina lehorreratuta, ez da? Arraunetik kanpo. Urte bete. Bakarra, luze egiten da, baina bakarra. Zer baino lehen, batari eta besteari, titular bana eskatu nahi dizueke, edo beste modu batera esan da Ibon. Eta Irati, estropadak, erabakita aldaude. Nire titularra gizonezkoi dagokionez, banderarik ez da erabaki. Horixe, banderarik ez da erabaki. Gizonezkoi dagokionez, Irati, zu gizonezkontzako badokazu titularra? Nik biak borobilduko ezkizuk titular batekin, eta nire gaurko titularra izan da ikuskizuna. Ikuskizuna eta ez nola nahikoa gainera. Eta gizonezko nahi zu bota diguzu, emakumezkoentzat ere izango duzu. Gizonezkotan erabaki ezpadaz, esango dugu emakumezkotan, Mezu bera beste titular batekin, 2 traineru eta bandera bakarra. Alegia, esan gabe doa arraun lagunak eta Orio eta arraun lagunak. Hemen gu, baina bestelare emanaldian Xabi Andueza, Sara Gandara horiek ere somatu dituzue, eurek hitz askatu bezain pronto, berriz ere joko dugu, kai aldera nola ez dugu joko, eta bien bitartean ezer baino lehen, gizonezkoen aztertzen hasiko gara, eta bada irudi bat edo momentu bat ikusi beharko da, baina bada momentu bat, gaurko estropadak utzi diguna. Eta hain justu ere, Ibon Urdaibairen une erabakigarria gaurkoari dagokionez behin. Donostiara aurretik izan duelako 11 minutuz, baina gero Bermeok gogoti jo du. Konforme, erabat adoz, Donostiarrak badakigu zeirtera eman duen estropada lertzera joan da, jakin izan du eusten, baina kolpea une honetan eman du Bermeo Urdaibaik. Atzetik hori baino lehentxeago ikusi da, nola pasetorrela, eta hor, aberia egin dio minutu terdi 2 minutuan, 4 segundo atzetik egotetik, 2 aurretik egotera pasada, minutu terdian, eta gero zer esango dugu, uartea baino lehentxe, tarte horretan hanka egin du, eta iruditzen zait, lehen esan dut bandera ez dagoela erabakita, baina banderaren ikuspegi nolabait globala hartuta, une kakoetako bat zalantzari gabe, hau izango dela. 12. minututik, 16. 17. minutu horretan. Donostiarrak jodulako hasiera batean Irati, baina Bermeok gaia badu eta agertu da. Nik uste Donostiarra estropa puskatzea atera dela, bereziki jakin da ze kale zeukan, beraien estrategia izan zitekela aurre hartu eta gero
margenakin jolastu alizateko, baina ikusi dugu, Urdaibai dela, hortxe mantendu da azkeneko momentu arte, eta ez diola aukerarik eman, ez? Azkenen Urdaibaiek itzuleran 31 eskutik zeukan, bere kalea babestu du, eta hola ikusi da lortu dula bere errenta. Kaleak, haizeak, horiek guztiak ere puntatuta dauzkagu, eta, lehenik eta ben gizonezkoen lehenengo txandari begiratuko dugu. Eta horri Hondarribiari begira izan gara batipat, ez nuke esango, erlojupekoan aritu deni, baina bere martxan ibili da. Bai, eta iruditzen zaite Hondarribiak bere estropa egin duela, talde honen ezaugarrietako bada beti nota jarri ezkero 10-etik 8:39 beti ematen duela, eta iruditu zait. Ateratzeko kale ona ez zeukala, laugarren kalea, ez dakit iratik konforme ote dagoen, batez ere pantxa parean eta hor heldu egiten du, laugarren kaleak, eta gero hasi dela 6. minutu terdi, 6. minutu terdi, 7. aurrera, ordun txanda puskatu du, Ziaboga ona eman, eta barrura, gero itzere egin beharko dugu beraiekin, iruditzen zait, ondo etorri dela, 15-16 minutu arte, baina gero, Getariarekin hori jauzi eginda, une batean erreferentzia, hor estankatu egon kortu eginda, eta ez dakit barrurantz ere, borobildu ote duen zeharo. Une oso gozoak izan ditu, niretzat 6. minututik 14. Eta badia barruan ere bai. Zaude momentu bat, Ibon, Xabi Andueza itzeske dugu, eta guazen Xabi nahi duzunen aurrera, segi portu alde horretatik. Zein daukazu ondoan? Oraintxe iritsi dira hemen Donostiarrako Torrekua biko arraunlaria, Jose Leibar gurekin, eta berak kontatu digu, berak esango digu nola izan den estropada, joaterakoan ondo, Ziabogan aldea, 4 segundo Bermeori, gero bueltan Bermeok ikaragarria egin du. Bai, oso guztua fungea kanpoaka, ondo ateagea, arraunkera ona hartu dugu, eta, arraunian bai txukun, Ziaboga uste dute bai ona izan dela, eta gero bueltan, hor olatu pare batetan Bermeok ia jan indizkigu 4 segunduak, eta gero, eskapo indigu, hobeto zigoazelako, fuertego, eta, uste dut bukara arte ondo defenditu gula. Gure helburua aurrengo igandeako aukerakin iriztia zen, eta egia esan, ni pertsonalki oso guztuan joa. Hortxe izan da momentu une horretan, ez zer izan da gehiago, esango nuke, Bermeo beraren indarra izan dela, ez, zuen ahulezia, une horretan, ez, bereiek egin dutela, ez, gora? Bai, izan leke, hobi gauzak. Gero bai egila da ere bai, uste dut izan dela momentua jueza sartu dela erdian, igual pixka galdu edo atera inge arraunketatik, eta minutu batian ja ez genitun ikusten, nik baborrian joan eta genitun ikusten behintzat, eta hola izan da. Hala ere, aipatu duzu, ez da, bizirik iristea bigarren igandera, aldea bada, alde polita da, lortu duena, Urdaibaik, gero 7 segundo eta unenen kontua da, Hondarribia eta zuek, hortxe. Bai, hasiera batean esan digute bigarren indugula, gero 3, hor zentesimen aldiak ez dute, hurrengo igandian erabakiko da, ez? Egia da 7 segundo alde zaila dela ateatzia eta gehiago Urdaibai, así que, auskalo, hau itxasua da, hurrengo igandian ematen du zerbait bat aurrela eta bandera midateako gea. Eskerrik asko, suerte. Vale, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko bai, Donostiarrak, badu bai aukerarik izango ez du Hondarribiak baldin badu, Donostiarrak ere bai, noski biak ere hortxe daude, pare-parean, eta Hondarribiari buruz ari ginen gu, irati, eta, esan dugu, lehenengo txanda horretan, bere martxan aritu beharra izan duela, kalei dagokienez ere mugimendua ikusi dugu. Lautik hasi da, baina gero azkenerako gerezpanaiz sartu ere lehenengo sartu da, pentsa, zer nolako mugimendua egin duen, Bai, Ibonek esan duenakin bat nator, azkenen 4. kalea ez dut uste ateratzeko onena zanik, bere, haize aldetik babesa kaso bai, baina, herrir laparen eta denok dakigu zer da hon. Eta nik uste ere haize gehiago zutela ateratzeko, ez? Agian horrek ere, kalte pixkat eragin dien, ez da gero horrek ero itzuleran haize horrek ere laguntzen dizun, baina irteteko askotan gehiago kentzen dizu emate izuna baino, ez? Eta nik uste horre ondaitekela ere bai gakoa, txanden arteko diferentzio horretan. Bai, aizarena berehala aipatu behar dugu bai, baina horretik Ibon zuri ohiko galdera bat egin behar dizut. Donostiarra eta Urdaibai elkarri moko kasomatu ditugu. Hondarribia esan dugu, iaia erlojupekoan. Horrek ere eragin bai?
Bueno, erlojupekoan Getariak eta Oriok eutsi diote, hasiera batean eutsi diote, baina, bueno, askotan naiz eta Hondarribia bezalako talde batek naiz eta Getaria bat, Orio bat, 2 segundora eraman ditu lehenbiziko luze ia osoan, eurak badakite, bueno, txirrendularitzarekin, ez da, konparazio bat egin da, zein den traineruaren momentua eta beraiek seguro bazekitela taldea lan ona egiten ari zela. Gehien bat, bantxa libratu kanporantz eta segundoari ateratzen hasi direnean. Ez zait iruditzen, maila honetan, Hondarribia bezalako talde bati gehiegi iragingo dionik, erlojupekoan lan egin beharra, edo arerio handi baten ondoan elkarri mokoka aritu behar. 37 paladatan ikusi dugulako gehienean, gero estutero behia maiera, bueno, Hondarribiak hori egiten badaki. Alegia, bueno, Suitzak erlojua ematen du, zenbait alditan, Oso, bueno, oso neurtua da, Hondarribia hortan oso kalkuluak oso ondo egiten dituena. Bai, badirudi dena ondo prestatuta ekartze dutela, ez? Baina, bai, azkenen Ibonek esan duen bezala, bueno, talde hauek badakite elkarren ondon mokoka juten, badakite bakarkako lana egiten, gaur bakarkako lana tokatu zaie, hasieran estutu dituzte bai Orio bai Getaria, momentu minutu asko zor beraiekin jundia. Eta gero, bueno, itzuleran gailendu dia, jarraitu dute beraien lanakin, eta hori ez, ikusi dut dena. Alagertatu da. Guazen berriz ere rampara, oker ez banaiz, Sara Gandara, gaurko irabazletako bat, alegia, Bermeoko handueza, bueno, Xabi Handuzari itzesku dugu, lakideok, nahi duzuenak, baina, bueno, oker ez banaiz, Iker Zabalarekin dago, edo eta Sara Gandarak Iker Zabala daukala, ondoan esan egin nuke, hortaz, bueno, behar bada, Bermeotarrek gaurkoari begira ze esaten diguten, Sara. Hori da, Jon, galdetuko diogu berari, ez da, bueno, aurrena, Iker Zabala zoriona. Eskerrik asko. Nola ikusi dozuten gaurko estropada galdetzen diate programatek? Bueno, ondo, nahiko ondo. Lehengo luzien hor junggara gu, gero herrimotara, ondo. Ribalari oso ondo eusten. Eta, bueno, lehengo ziaboga manda gero, hor euki dugu krisialditxo txiki bet. Baina behin parean jarrita, bueno, ja ikustezan trainerue ondo, askar, referentzia honak ematen, gero Hondarrabi be ikustezan gero eta urrunago geratuten zala, orduen, mutiek etor direra aidean. Pena, azkeneko minutu erdizen, bueno, eukidogun aldia aprobet murriztu egin dozkuiela, baina oso posi gauz. Guretatik guten gara esanez, bueno, beste aste bete dako gula horretik, ilusiñozko aztie, Bermeo ja urte asko egonda bandera honetatik lehiatik kanpo, eta bitu. 2022 urtien berriz hemen gauz, eta ikusiko dugu datorren domenkan ze gertatzen dan. Hori ikusiko dugu datorren igandean, baina egia da gaurko bezalako estropada batean indarrak neurtu behar direla, ez? Eta lehendabizi zuk esan diguzu, joanekoan atzetik zeuen burua ikusi, poparian ere gero une txar bat, hori nola kudeatzen da, Iker? Bueno, zelan kudeatzen da, olako arraunlarizetako zunien erreza da. Esan ez, lasai hartutie, gure momentu alduko dela. Azten barruen, gupe egun gogorra pasatu izan dugu, salaketa nahiko gogorrak euki dugu lakon, eguaztenan salkaitxe estropadan, ez gendun estropada honea euki, eta gaur, momento latxetan gaindentu egin gara, aurrean jarri gara, eta gaur, Bermeo irabazi dau, baina aldea bada eta ez da, 8 segundoko aldea erne. Ze bai Hondarrabi eta bai Donostiarra kapazak dira edo zer egiteko, eta hori jo ere bai, beste tandatik ere, orduen guk egin behar dugune, gure eskuen dauen artien, dana emon, eta irabazten badugun, zorionak emon guri, eta espadun irabazten, irabazten dauenari, zorionak emon. Eskerrik asko, Iker, gurekin hitz egiteagatik, mi esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Sara, eskerrik asko Iker Zabalari ere, bai, eta ez da fio, ez da fio inondik inora, eta, irati aste hau, luzea izaten den, baina Iker Zabalaren luzea izango da behar bada beste batzuen luzeakoa, alegia, 7 segundu aurretik egoteak, baduela ez da, lako lasaitasuna ez dugu esango, baina gutxinik egotea nahiago, atzetik egotea baino, aurretik egotea nahiago. Bai, dudik gabe, nik enuke lola saingo, baina nahi emaizkia 7 segundu aurretik, eta pasako dia 7 egun, baina maizkia 7 segundu aurretik, alare beak esan duna ez, hemen deno dakigu batzuk zertako gaidian, estropada ikusgarrik ikusi ditugu aurten, eta nik uste ez daula ez erabakita.
Eta, Ibon, esan dio tiratiri eta zuri ere, bai, alegia, hasta oso luzeak izaten direla, alakoetan lehen bailen arraun egitea nahiago. Bai, eta nola baitere astearen... Bai, behar bada, baina tira. Bai, baina batez ere, tentsioaren gestio hori, eta hori oso garrantzitsu izaten da, hor goiko muturrean dauden gizonezkoen kasuan 3 ontzietako prestatzaileek, Zabala, hor baina Makazaga, hor dauden arraunlari askok eta askok ezin hobeto dakite eskarmentuagatik, nola eraman hau, baina egia da, aste honen gestioa psikologikoki eta bar, funtsezkoa dela, eta iruditzen zaitora enekartzeko modukoa, Gorka Aranberrik sarari estropada bukatu berritan esan dion alegia, aste luzea hau bat bestea eta bere erantzuna, baina talde honek oraindik beste tuerkardi bat ez dutzeko modua daukat, eta iruditzen zait ez dela planteamentu txarra, helburu hori eduki, asteari aurre egiteko. Bueno, lehenengo txandari dagozkion haizearen inguruko datuak erakutsi nahi ditugu. Ibon, zu zeuk behar bada asmatuko duzu hauen irakurketa egiten, alegia. Gero ikusiko dugu, eta ez dakik gainera gaur-gaurkoz erabakigarriak izango diren edo ez alde horiek ikaragarriak ez dira izan. Haizen mugimenduak eta aldaketak, baina egon dira. Bai, eta nik esango nuke nabarmenak eta pixka bat orain datua ikusiko ditugu. Lehenbiziko txandak 14 kilometro orduko haizea izan du, 14koa, bai? Eta bigarrenak, oraintxe, 11,3koa. Bat datua da, eta bestea, urteak badira, honi erreparatzen ari girela, etorri ordurako konturatu gara mendebaleko haizera zegoela, haizeak 11etan, euskotrenez, emakumezkoen lehenbiziko txanda atera denean, ia geldirik zegoen, ekarri aldia egin du, mare aldaketarekin batera, eta unerik gorena hortxe izan du, 12 inguruan eta bat. Eta gero, erabat jetxi gabe, haizeak egin duena, bataz bestekoa jetxi, datuak hori baieztatzen du, datuak baieztatu digu, guk geure begiz ikusitakoa, eta estropadaren denborak aztertuta, logikak, txanda bakoitzak kanporantz eta barrurantz, ze denbora egin dituen ikusita, datuak hori baieztatu digu. Laburtuz, bigarren txandak haize gutxiago izan duela. Eta olatok ere bai, hemen txari gara ikusten grafikoa. Ea olatuak badakigu asko eta asko, ekarrialdiarekin, daukatela, haizearen bataz besteko altuerak, txanda batetik bestera, ez du aparteko zerarik egin, ez da? Aldaketarik egin. Lehenbiziko txandan ikusi dugu, kanporantz bezala barrurantz oso ontzekoa izan dutela, eta horri ikusten dugu, ez dela olatuei dagokionez, aparteko, altuerari dagokionez, zerarik izan, aldaketarik izan, eta orain, grafikoak ikustean, momentuetan ere ez. Beraz, aztertuta olatua eta haizea, zerbait azpimarratzekotan, eta banderari begira erabakigarria izan daiteke, gaur, lehenbiziko txandatik, bigarren txandara, haizeak egin duen utzialdi edo utzialditxo hori. Hori haizeri dagokionez, eta, barren ondotik norabideak ere bai, Hondarribia esate baterako, batetik bestera ikusi dugu, lasai, hortarako, eremu ere izan du, eta besteren bat behar bada lotuagoa somatu dugu. Baina, horrek ere noski, badu arrazoi bat. Bai, lehenbiziko txandako zerak ari ginen ikusten, orain ez dakit prest dauden, alegia treneru bakoitzak zen norabide ibili duen, niri deigarria egintzai lehenbiziko txandan, horiok zen norabide hartu duen kanporantz, erabat zero kalearen bila joan da, iparmen, ez dakigu propio nik uste dut baietz, edo haizeak eraman da, eta Hondarribiari gara ikusten, iruditan, uste dute Hondarribiak egin duela, beti egiten duena maniobra radikalik ez, pixkanaka, ziabogatik atera, badiaren erdia bilatu, eta gero gero Amunarrizek, haizeak, eta olatuak abanikoa bezala zabaltzean badian, baborrera eskatzen zuela. Hondarribiari buruz ari zara, Hondarribiari gara ikusten, eta Hondarribia kontenatzailea Oker Ezpanaiz entzuteko moduan gaude. Aurrera, Xabi? Ea, zer esaten duen Mikel Orbañanosek, hemen da gurekin, Mikel. Bai, guardion. Zuek lehenengo txandan, zuen lana egin duzue, erlojaren aurka pikin bat, eta gero zain. Bai, ala da. Oso gure rendimendu honenetik gertu ibiligea, gehonen txandan, da uste gendun, aurkarik gertu izango genitula, baina bigarren txandan ikusia, berriz maila oso txukuna eman duela, bai Bermeok eta bai Donostiarrak, eta oso gertu ditugula, ez? Gertatzena da, igual zertxo bai baldintzaldetik hobeto izan du eta aldortatik guk horren kontra ezin dugu ezarrein, beraiek igual zertxo baita ize gutxixokin jundia kanpoa, porque ventaja handia da, hor kanpon
atera digutena, eta gero barruaka, ipar pixkate atera dut, eta igual horrek laundu jo, horrek ez du esan nahi, estropa bikaina inestuenik, Bermeotarrak. Alare guk, mantendu berdeu ilusio eta gogoa aurrengo azten etorri, eta berriz ere gure bertzionena eman, eta bereingatik gertu ibiltzeko. Horixe ari ziren orain setean aztertzen gure lankideak eta horixe esaten zuten aldatu egin dela, baldintzak aldatu direla, ez da asko, baino bai, haize gutxixiagoa eta hor ziabogan lortutako denborak ere horren lekuko, hor Donostiarrak markatu duenena 10 segundo zuk baino hobeto. Bada zerbait, ez da denboraldian zehar ikusi duguna, eta gero bueltan batez ere Urdaibaik Bermeok egin du ondia. Bai, hori da, ez guk indu estropada, ez dirutzen Donostiarrak guri 10 segundu hor kanponiteko moko estropa egin deunikan. Baina, horren kontra ezin dugu ezerrein, berriz saiatu berdegu geone kontrolatzen ditugun gauzak ondo iten, eta hori ala baldin bada berriz aurkari gogor bat izango aurrengo iganden. Egia da, gaur bereiek erakutsi duterat baitare lana ondo indutela, eta parekotasun handia dago taldeen artean, eta orduan nahikoa da baldintzak zertxo behit aldatzea, diferentzia horiek sortzeko eta iritzei gaurkon hori gertatu dela pixkat. Datorren igandeari begira, azkena ingo dizut, 7 segundo bada, demora tarte polita da, alde polita, 7 segundora gainera bi untzi Donostiarra eta zuek, esango nuke gaitzer dize 12 segundora egontzarete ere, bai, 7ra zer esan nahi du horrek. Bai, ala da, aurten ibiligea, abantaila horiek ateratzen ez, bai Bermeo eta bai Donostia, oseak pentsatu berdeu kapaz izango gehala, eta bereik gauzako zondo inberko lituela, guri irabazi nahi baldin behigue. Saiatu berdeu, gure bertzioik honen ateratzen berriz, udara guztien eman deuna, iruditzen zait, oso denbora ditxukun egin deula, eta erremate polita izango litzake, urrengo iganden berriz, garaipenetik gertu ibiliko baldin maginake. Mi esker eta animo, eskerrik asko, Mikel. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko bai, Mikel Orbaianosin, Hondarribia aurrezko txanden izango da, nola ez da bai izango, Donostiarra bai, eta Bermeo Urdaibai noski, baina laugarren ontzi bat ere bai, Getaria aurrezko txandan arituko da, eta Saragandara, okerrezpana izoleng honetan, Jon Larrañaga, Getariaren entenatzailea daukazu inguruan. Hala da, Jon, zorionak! Bai, eskerrik asko. Bueno, aurrezko txandan arituko zarete, ez dakite nola bizi ari zareten, ez gaurko eguna bakarri, demoraldi osoa, ez? Bai, gaurko eguna aparte, asteazkenetik honea emozioz betetako asti izaten nahi da. Pixkat orgoian gabiltza zeruan, nahi baina ezinean, eta gaur ezin hori guztiot alde bate utzi eta nahiak gehiago egin digula, eta emaitza izugarri batekin. Emaitza izugarria eta sari oso potoloa, ez bakarrik zeuentzat, bereziki zeuentzat, baina baita ere, hor bestaldean ikusten ditugun zalentzat ere. Bai, guk bakigu ze errepresentatzen den, ez? Getariako herria, Getariako kluba, emeste urtetan lan egin duna, emaitzak aspaldi etorri gabe zeduen, eta guri tokatzea guain hemen otia. Behaiegatik egiten dugu, guregatik, eta guan holak guztia eta horien postasuna, ezin daik eskribitu. Bueno, ez da zerbait gehiago esan nahi duzun? Bai, zerbait gehiago dakat esateko. Eitzait gustatu gaur, urteak da mazkit, ara munduan, gehiagi, izango nuke, eta gaur hemen, eta aste honetan ikustean naizela Kontxako gauzak ez daizki gustatzen. Gu hemen, afizioan, grua batetikan txalupak jotzen, mutilak gure erateko 40 minutu zaion bihar, estropadana bukatu arte, guri ez digutuelako usten kanpo regategoa, eta toki batetik era ala bestetik mutilena juten, ez zait justua eta ez zait normala irutzen. Lona batzun atzian gaude, lona beltz batzun atzian, irutzen zait, Kontxa bere xarmantasunea dela, hoiek gure aldamenean egon didalako beti, eta ez guan separatzean hori ez geha lortzen nahi, ez? Irutzen zait, pixka pentsatu beharra daula, bai arraunaliekiko eta bai afizioekiko pixkat pentsatu inber deula, eta lehen ozeon urretasun hori berriro berreskuratu inber dela. Jon Larrañaga, eskerrik asko, gozatu, hortze zure mezua. Zuei, eskerrik asko. Aupa Getaria! Aupa Getaria eta aupa gainontzeko guztiak ere, bada ez badan, baina, basanak eratu da irati, eta, basate baterako, urrengo igandeari begirarako, balio baldin badu ez da, Jon Larrañagaren ere kexa horrek. Bai, dudik gabe, azkenen guztiz bat nator beak esandakoakin, badirudi, ez dakit, COVID garaia hauendik ez dula guztiz gainditu edo, eta azkeneko 2 urte hauek, nahiko gogorrak izan dira zentzu horretan, Kontxara etorri, arranpla jenderi gabe, oso hotza, oso
ez dakit, ez? Eta arrotza bezala izan da, eta horten aukera eduki berriro berreskuratzeko, eta jarraitu lona horiekin, eta urruntasun horrekin, nik uste esan duen guztia, akaso norbait ez zaizkio hitz horiek gustatu, baina arrazoi faltik ez zeukan, eta nik uste beak esan bezala hurbiltasunei berreskuratu beharra daola, lehen bailen. Ja, bueno, baina bestela, Ibon, Getariarrik geratuko tezen gaur etxean, alegia Getaria gaur gutxik izango da, eta Getariari buruz ari garela. Denboraldian zehar, loratu dugu, eta loratu dugu uste dugu merezita. Begira nondi datorren, begira zer nolako denboraldia egiten ari den, okerezpara 6. dara ligan, okerezpa naiz, orezko txandatan ez dugu ikusi, 5. gainera. Eta iritsi da kontxara, sailkatu dela enik eta behin, eta, sailkatu bakarrik ez. Urrengo igandean, onenekin ikusiko dugu, onenen artean, beste onenare izango delako, ezta? Bai, eta gaineratuko nuke ez dela esusteko bat izan, eta hori dela niretzat zerari gaundiena, ezta? Nolabaitek balentriari gaundiena. Getaria 5. ligan, gaur 4. egin izana, hemen dauden aldaketekin, ez da inolako esustekoa izan, alde horretatik aipatu dugu, arrisku hori edo aukera hori bazuela, gaur unerik egokienean nahi bada estropada haundia atera du, eta berretsi du urte osoan ikusten ari garena. Kuadrilla harin hori, kuadrilla etxeko arraunlariz jositako, arrobiko arraunlariz jositako kuadrilla hori, ikeragarri azkar dabilela. Jon Larrañaga da, Amilibiaren ontzi berria gizonezkoen kasuan, edo ontzi berriarekin maila ona ematen ari den entrenatzailea, eta ordun zuk aipatu dugu, urte osoan zehar guri ere esaten digute, zenbat loratzen dituzue Getariarrak, gure ustez ikusten duguna baino ez dugu esaten, eta alde horretatik bestetik esan nahi nuke, Getaria 59 urte badirela, kontxan etzela sartu, baino herri honek, arrauna, ez Elkano bakarrik, berea denean daramala, eta bizi-bizi, urte guzti hauetan arrauna bizi-bizik egon dela, eta dagoela Getaria. Irati, esperantzari eusteko moduan dela, berriz ere, itxaropenari eusteko moduan, Getaria, azten olako denboraldia egiten ari den. Noski, dudik gabe, azkenen, Ibonek esan duen bezala, ligan 5. izan dira, oso ondo ibili dira, indarrakin, ilusioakin eta esperantzakin datoz, eta baina amesten hasita ez, nola ez dute amestuko orezko txandan sartzea, amestu dute, lortu dute, eta guain datorren iganden, gaur ez dakit Getarian norbait gelituko zen, baina ziur nao datorren iganden ez dela inorre hongo Getariko herrian. Bueno, bigarren jardunaldiari begirare jarri nahi dugu, eta lehentxeko esate baterako hori horekin ere kontuz esan du hor Iker Zabalak, Ibon, hau azaldu egin behar dugu, lehenik eta behin, datorren asteburuari begira, datorren igandeari begira, gaur-gaurkoz, kontuz, baina marea bizienak espero ditugu. Gaur, eta astebete falta da, baina hori hor dago. Bai, eta nik uste dut, begira, horixe da, urteko ez denboraldiko marearik handiena, ia San Migueletan, iraila bukaran izaten dugun koefizientearen antzekoa, 104ko koefizientea, eta honek zer esan nahi du, 12 gutxiagotan urak buelta hartuko du, alegia, emakumezkoei ez die gehiegi eragingo, urak indarra galduko duelako, baina begira non izango den marea aldaketa. 12tarako 11 minutu falta direlarik. Eta hor, gauza gertatuko dira, eta asko. Azteko, eta ia matematika bezala, korrontiak ikaragarrizko indarra hartuko duela. Eta, haizea ere aldatuko balitz, argi ibili. Alakoetan gertatzen direlako, eta horten ikusi izan dugu, lehenbiziko txandatik eta iraultza handiak edo voltereta handi horiek. Gertatzen dena da, lehenbiziko txandan hariko diren ontzien artean, ondoen zailkatua dagoena, Orio, aukeran, urrutitxo dagoen, ez da? Hoi segundutik gora dago, horregatik esan du nik Orio, eta Iker Zabalak ere Orio aipatu du, baina hoi segundutik gora dago, baina hori aurten gertatu da beste Ondarroan, Ondarroak etxeko bandera irabazi egin zuen, eta, lehenengo txandatik irabazi zuen, Irati. Bai, eta zergatik ez, azkenen horlako koefiziente batekin marea jakin da, korronteak horlako indarra eukiko dula, agian nahi baino urrutigo daude oriotarrak, baina, kontxa da, eta hemen edo zer gertaliteke.
Bueno, ikusiko da, aste bete falta da, baina iragarpena hori da, eta, lehenago esan dugu, aste arutze joko duela alakoetan, eta beste galdera bat ere egin nahi nizuek, eta zuek gainera, batazen besteak, denetarik ikusitakoa zaudete, 7 segundoak eta alakoak, nola kudeatzen dira aste honetan, alegia Irati, zuri denetari tokatu zaizu, lehenago esan dugu, 4 kontxa pilatzea ere bai, baina ez irabaztea ere bai, noski, nola eusten zaio ilusioari, nola eusten zaio gune kontramenduko grina horri, jakinik, bandera zertxoait neurri batean behin iesean dagoela. Bueno, azkenen lehenik eta behin gaurkoa onartu, indako akatsak edo aztertu, ondo indako gauzak ere mai gainen jarri, ez? Eta gaur etxea jun, estropan 1000 bider ikusi, eta hortik aurrea, hurrengo egunai berriz indartxu hartu, entrenatzeko gogoz, eta sinistu, hemen edo zer gerta litekela, badia hontan edonolako remontadak ikusitugu. Eta azkenen arraunlari, nik uste traineruko arraunlari oron ametsa kontxa irabaztea dela. Orduan, ez dut uste temporada guzti baten ondoren 7 segundu edo zein diferentzi, aste bete hitzala iteko modukoak dian, azkenen noski gogorra da, hobe beti diferentzio horiek alde balin badia, baina hemen azkeneko hitza bigarren igandera arte ez dago esan da. Hori da, Ibon, lehenago psikologo, orain coaching, alakoak aipatzen dira, 7 segundu horiei, nola eman buelta, astean zehar esan nahi dut. Hondarribia eta Donostiarra kontenatzailea izan da, esate baterako. Simeonek esaten duzta partiduz partidu. Nik uste dut egunez egun, eta behar badaunerik gogorrena, Iratirekin bat nator, orain, lixerik eta egitea. Bandera irabaztera etorri, eta 7 segunduko zorroan kontrako emaitza horrekin joatea, hori nola baitere aurrena lixerik eta egin behar da, hori tijeretu egin behar da, eta gero onena azkar dabiltzan taldeak dira. Donostiarra bezala, Hondarribia bezala, Donostiarra, egunari eta momentuan zentratu, eguneko entrenamentuan. Behar bada, ez dakit Irati edo iznagoen erekin, egunik txarrena atxeden eguna, baldin badago. Dinamika honetan sartuta... Egiten zaio buruari bueltak arratsaldeko 6-etatik 10 zer egin behar den. Eta normaldean, ez dakit, txarrena, gaina, taldekideen babesa ere ez da izaten, eta egunik txarrena niretzat astearen baitan horixe izaten da. Behar badonena erritik ospa egitea, Irati, erritik ospa egitea, herritarra baldin batzara noski, herrian beste komentariorik ez da izango alakoetan. Dudi gabe, eta nik Ibonei kontraen berdiot, netzako egunik txarrena bezperako larun bata. Goizen entrenatu, eta egun oso aurretik urrengo eguneko goiz arte. Eta bai juten dela benetan luze. Atzera kontaketa izaten da, orain bukatuta, 7 egun. Ikusten da, maratoi batean bezala, ikeragarri urruti ikusten da, gaur 8ko igandea, egunari oso luze egiten da. Atzo horioko arraunari batzuk hemen Donostian kaldean, bueltak ebilio mentziren, beste, gure albistegietan ikusi genituen eta... Bai, asmatu barra dago, hortan asmatu barra dago, eta, haizea, mareak, alakoak aipatu ditugu, baina besterakoak ere aipatu behar ditugu, hor daudelako, noski. Gizonezken inguruan besterik ez bada, gizonezkoen estropadaren inguruan besterik ez bada, emakumezkoaren estropadari heldu behar diogu. Eta lehenik eta behin badaukagu protagonista berriz ere kaia inguru horretan, okerez banaiz kasu honetan, Juan Mari Etxabe, hortaz, Xabi Anduezan, eduzunen aurrera berriz ere. Juan Mari Etxabe, ondo esan duzu, Jon, hementxe da gurekin, lehen zita egin dugu eta hementxe azaldu da, eskartzen digu Juan Mari Etxaberi. Oraintxe berarekin aipatzen eginean, 2 segundo eta 16 eunen, ez da ezer, baina aukera nahiago alde izatea, kontra daukazute, behintzat bandera jokoan izango da igande. Garbi dago, jokoan dago la bandera. Hombre, alde du dira, dena nahi dugu alde. 2, 1, 3, 10, ez? 10 hau beto, gaintik, ni uste 2... Eta, balozio txukuna, ez? Ni uste gaur nahi nuke bezekale bat, hortik tokatu zaigu, ni uste gauzak ekipo ondin dugula. Eta, konforme nago egiteko lanarekin, gaur zorion du hori, gumi azkarro esan duelako, eta guztetu gure maila hau dela gehiago, ez gehatzek ginen bezala, beste estropaetan, baizi hau da gehiago, eta horrekin konforme naiz. Eta, bain 7 egun, eta burua garbitzea, eta 2 segundu pensatu ez, ez dira ezer, asko diala, baina, uste hanka lurri ongi bezdula, eta kapaz gara hori remontatzeko.
Beraz, honek esan nahi du, Juan Mari, aurtengo demoraldian askortan gertatu zaizuela, zuri entzun dizut, entrenamenduetan oso ondo, denborak, ontzia oso azkartze bilela, baina gero lehiaketan ezin maila hori eman, gaur bai, sentsazio horiekin gustora. Ni barruan bai, eta azken egunetan ikusten dut taldea lasaiu, eta orduritasun hori utzi ez kanpoan, prezipizazio puxka bat zati batzutan ukitzen dugu, pukatu berrin ateatzen goraka eta hor failetzen, ez pixka arrankatu galtzen dugu, eta motorrean nagoenien bat entrenamendutan, lortzen dugu, hemen. Nahi dute lehenago erabaki eta askotan presak azkenen txarrak izaten dira, lasaitasun puilu falta zaigu, pero gaur usteet gustora gatu naiz, eta oan gogoak berriro bideo ikusi, zertu lasa herrian, mina oan beruan ezalik egon dikan, gustora, lanaken gustora nagola eta aurrepaso bat indugula, eta datorren nahi gandean, kusko dugu, zeitxarso, zegoaldi, mila fatoren godia alde o kontra, eta horiek aprobetxatu aldegun guztiak eta buelta mateko presa gaudela. Astean zehar orain egin beharreko lanari dagokionez, Juan Mari, ez dakit zeri ematen diozun garrantzi handiagoa, fisikoari bai noski, baina aipatzen duzun hori ez, buruz eta erabakiek hartzerakoan eta ondo hori nola prestatzen da? Pazientziaken eta hori, berda, pazientzia pixa bat, puntxo bat eta psikologiko pixa bat, baina lasai egon, taldeak uste dira kapaz gara hori altura egoteko, gauzak ondo intxeo lematuko hor gaudela, irazeko pres, eta horrekin asko irazia dakagu ez. Ni uste lehenkoan erluko kontra klasifikatu txuake bada, baina estropa honen genuen, gaur berri rekiperatuko azetik gara, garbi dakat, baina hor gaude gutxinez, eta ni uste horrekin Europaso zazpiogunok taldea beste freskotasun batekin, eta guretikan, beste itxura batekin, burua garbi ikustutela zer duten horra aurrin egoteko, eta hori lortza balde magu horrekin konforme. Ni uste psikologiko lana dela gehiago, fizikoa egina dago, eta alkar egon, eta detalle txikiak, eta gaur izan jogun momento fallo txikido, izan sarrera nober golatu galtzea eta beak aurrera hartzea 2 segundu eta hoi, akatzo egin gukiziaz, eta hoi mejoratzea hori denak. Atorna hasteko zuen estrategia, zer izango da, eutxi, eta badian azkenean txanda irabazi ezkero, bandera ez da urruti egongo. Hori da, ni uste eta azkenean, lehen urtean behak onduzian hori difentzi berdinaken alderantziz ginean, bagenekin, berriz gauzak ondo egitea, eta uste detalle oso txikiak nahiko diela, bitalde handi gela, gauzak ondo inezke oso zaila dela bate bizi iraztea, behak guen puntio bat goi dina doze, eta tatika eozin momentuen eroiko alde bateo besteaz, burua ondo ukitzea, arraun ondo egitea, reserva ematea eta azkeneko txampan neko izango da 5 metrotan 2 segundo galtzeko, azkeni ez da hasieran kendu behar bi, baizik bukaeran, orduan, hoi psikologetra, lanpetuko dugu, aldo guztia taldeari, eta sasi putuki bukatzeko, aurrena soka ondo doten du, erregata gorra eman, izango da, eta gero ikusko da azkeneko txampan izin den horrena. Eta guk ikuskizun horrekin gozatu ingo dugu. Mila esker eta suerte, Juan Mari. Bale, mila esker denoi. Eskerrik asko, Juan Mari Etxabe, eskerrik asko, Xabendueza berriz ere, eta irati, Juan Mari Etxabek esandakotik, zen nabarmenduko zenuke? Beak esan duen bezala nik uste etxeko lan guztik jainda daudela, fisikoa hemendik igandera ezin da ez asko landu, alderantziz esango nuke, alik eta deskantxo gehien hartu, freskura eta indar berritu, lan handigo da, psikologikoa talde lana, taldea elkartu, indartu, sinistu, motibatu, eta holakotan lan handigoa da. Azkenen hemen estropada joan behar da, eta beak esan duen bezala 2 segundu azkenen ez dira ezer, hobe aurretik, dudik gabe, baina nik uste txanda irabazten duna ez dela banderatik urruti biliko, arraunek irabazten duen kasuan esan nahi dut, eta hori, aste honetan bereziki, zentratu, taldea elkartu, indartu, elkarrengan sinistu, eta hori da nik uste gakoa. Lehenik eta behin, lehenengo txanda hori bereiziko dugu, eta lehenengo txanda horretan esango dugu, Ibon, behar bada interesgarrena, edo aztertzeko moduko izan da Hondarribiaren mugimendua. Tolosalderekin nor baino nor gehiago aritu dira, eta behar bada mugimendu horri esker, hurrengo igandean Hondarribia orezko txandan ikusiko dugu, eta Tolosaldea ez, orezko txandatik kanpo geratu da. Bai, iruditu zaite Hondarribiak estropada handia egin duela, hor ikusi dugu kanporantz, uarte parean nolaite hor errepunpak une hori edo saihesteko, baborrera jo duela, eta iruditu zait, kanpora Tolosaldeak Hondarribiari atera dione diferentzia, atera diola, eta Tolosaldeari dagokionez, ez du asmatu, ziabogan, Tolosaldeak, ikusi dugu, behar den bezala trabestu gabe sartu delako, gainera etorri da, Hondarribia, Tolosaldearen gainera, eta gero iruditzen zait,
Miren Garmendiak, orain, hausia ikusten ari gara, hori da, Tolosaldea, kanporantz, oso ondo joan da, eta Hondarribiak Baborrera jo du, ila kale bat irabazi dio Baborrari, horre lehen aipatu dugun bezala, zikinune hori saiesteko, baina Tolosaldea ikusi dugu, Ziabogan ez duela asmatu, eta asmatu dena nire ustez, Hondarribia izan daba, badia barruan, Baborrera joa duen, orain ikusten ari gara, hor poparean, brankaz etozen, eta Miren Garmendiaren erabaki horrek eta maniobra horrek, nik uste dut, horrexek lan on batek ere bai, eman diola orezko txandarako zera hori, txartel hori. Eta badasaria izango ez da ba. Baina bestela egia da, bereziki Orio eta Donostia Arraun Lagunekin begira geunden irati, eta egia da, 2 segundoko tartea dela, eta 2 segundu isildu ingo gara, joan dira 2 segundu, ontzi bat ere ez da, eta hor lehia bai, emakumezkoen estropadan benetako lehia espero dugu. Bai, azkenen ikuste, orten ligan zehar ikusi deun Orion nagusitasun hoi, gaur pixkatitzalen gelditu dela, ez? Akaso Arraunek ere, gaur lortu du bere bertsio horik honen ematea edo honentxoenetako bat. Nik aurten egia da olako bertsio gehiago, Arraunen horrelako estropa gehiago espero nitula eta falta mota ditut, baina inorri hemen meritu ikendu gabe. Arraunek eso estropada ona egin du, eta nik uste Oriok ere, ikusita beste estropadetan bezala ez dula hasieratik estropada puskatzea lortu, horrek ere presio puntu bat eragite dizu, zuk buruan planteamendu bat inda daukazunen eta minutuak aurrea dihoa zeinen ikuste dezunen eskema hori ez dela betetzen, tortzen dira zalantzak, beldurrak, mamuak eta horretasun guztiak, ez? Eta, baina, kanpotik ikusteko, nik uste zoragarria izan dela. Bai, gero barruan bezako. Egia da, Ibon. Joera, demoraldian zehar joera, Oriorena haustekoa izan da, eta gaur ezin izan du hautsi estropada hori. Bai, eta batez ere brankaz ikusi izan ditugu 34 palaterdi, 30. Hor momentu baten ikusi da argita garbi nola Oriok, ezakit inertzia puntu bat gehixio edo izan duen, eta horri esker lortu du Arraunek ustezun olatua beraiek hartzea, ez? Eta hori izan da azkenen, helmugaraino aurretik jundia, olatu hori Arraunek uzten zuna Oriok hartzen zuen, eta hori izan da nik uste estropada erditik helmugaraino eraman dituna, eta lortu arazi dizkiona 2 segunduko alde hori. Eta bai, hori ere bai, azertu nahi genuke alegia norabideak, batetik, esango genuke Orio eta Arraun Lagunek buruz ari gara, eta norabide horietan Ibon, hortik, ze ondorio atera liteke hor. Oriorena argi eta garbi lehenbiziko kalea, gaurko Mendebal honekin inork nahi etzuena, nola zabaldu den Baborrera, joanerakoan, mugimendu erabat logikoa, nabetek egindakoa, eta gero buelta hartzeko, hor ikusten dugu estriborrera joan, eta hor, 3. kalea joateko hobea zela lehenbizikoa baino. Etortzeko berriz, Orio zabaldu eginda, eta nabarmen Baborrera jo du, badia barruan, eta Arraun Lagunakek ere bai. Etortzeko ez zait iruditzen diferentzia handiegirik zegoenik, kale batetik bestera, behar bada ateratzeko
behar badarik gabe esango nuke hirugarrena hobea lehenbizikoa baino. Bueno, eta izea, gu geuk hemen dibentzat, Ibon, ez dugu, balako aldaketari sumatu, baina, hemen ere, esan liteke zerbait. Bai, ez dakit, nondik ikusi duzuen estropada, guk bai, geure pantailagatik argi eta garbi, bigarren txandak haize gehiago izan du, hor grafikoak baieztatzen digun moduan, eta hori ikusi dezakegu, lehenbiziko txanda, lehenbiziko potaldia, atera denean, barruko buietako banderak erorita zeuden erabat. Eta 17 minutu geroago, erabat zeuden iparraldetik hegoalderantz. Beraz, datuak orain, lehen gizonezkoekin bezalaxe, baieztatzen dugu, geuk ikusi duguna, eta nola baite, arrantza eta itxas munduko jendeak ikusi duguna. Hortxe, aizaren noabidea, aizaren indarra, batera eta bestera, eta, ondorioak ateratzeko balio diguna, eta batipat, alako esfortzoak baloratzeko eta ulertzeko balio dizkiguten datuak dira hauek, eta azkena, olatu idagokiena. Olatuen kasuan, horra, nola daukagun emakumezkoen lehenbiziko txandan oso egonkor, aldiak, oso jarraian eta bar, eta bigarren txandak hor ikusten dugu. Etorrerako unean izan duela 6-7 minutuan olatu aldiren bat handiagoa, baina esango nuke txanda batetik bestera, datuak ere baieztatzen digula geuk ikusitakoa. Olatuari dagokionez aparteko aldaketarik ere ez dela izan. Ez emakumezkoen kasuan, ez gizonezkoen kasuan. Oso ondo, handienak esango nuke bota ditugula, handiena behar bada zerbait ustiko genuen, azken bautzeko, aurren beste mandu, ez da aurren beste mandu, baina tira, esango nuke handienak gaurkoari dagoken ez behin botari edo eta, aztertu ditugula, baina, Ibon, amaitu horretik, urrengo igandari begira, iragarpen askatu behar dizut. Labur bada ere. Oriok erakutsi du urte osoan, denboraldi osoan, Euskotren Ligan 14tik 12 irabazi dizkio. Eta gaur ere oso estu, baina aurretik bukatu du. Nik uste dut Oriok gaurkoz Juan Mari Txabek oraintxe esan du, gehiago dela, puntu bat gainetik dagoela eta beraz Orio da favorito. Eta Irati, behitzetan? Bai, nik uste aurten Orio koska bat gainetik egon dela, baina ikusi dugu arraun indartxu datorrela, gogotxu datorrela, eta nien ez fio ez. Ea ba. Oso ondo, eskerrik asko Irati, eskerrik asko Ibon, asko ikasi dugu, zuei eskerrak asko ikasi dugu, zuek ere etxetik asko ikastea espero dugu, eta bagoaz, eskerrak eman edizkizuegu, beste behin hor izategatik urroi gandian ere hemen izango gara, 7-2 horietxek izango dira astonetako datuak. Esan dakoa, bagoaz, arratsaldeon, bere alak horreguna, albisteak.